erreforma parlamentuan geratzeko azken saioak huts egin du, baina gehiago ahuldu du Frantziako gobernuaren kapital politikoa. Frantziako asambleak 9 boto eskasengatik bota du atzera erreforma oztopatzeko Elisabeth Borneren gobernuaren aurka jarritako bi zentsura mozioetako bat. 297 boto behar ziren aurrera egiteko eta Liot taldeak aurkeztutakoak 278 jaso ditu. Horien artean zeuden LR Errepublikanoak eskuineko alderdiko 19 diputatu. Babes gutxiago jaso du berriz RN Batasun Nazionala eskuin muturreko alderdiaren zentsura mozioak aldeko 94 boto. Frantziako gobernuak zentsura mozioak gainditzeak esan nahi du onartuta geratu dela Ipar Euskal Herrian eta Frantzian erretretaren adina 62 urtetik 64 atzeratzen duen lege gaia. Ez da ordea automatikoki indarrean jarriko. Horretarako Emmanuel Macron presidentearen sinadura behar baita. Ez sinatzeko eskatu ditu oposizioak herritar gehienak aurka daudelakoan. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsia gurean gaur magazinari heltzeko uneak gaurkoan ere Frantziar gobernuaren erretreta erreforma izpide. Emmanuel Macron Frantziako presidenteak erretretaren erreforma 49.3 artikuluaren bitartez onartu izanak gehiago sumindu ditu erreformaren aurkakoak eta aldaketak eragin ditu protestetan. Oraintsu arte sindikatuek antolatutako mobilizazio egunak izan dira kontrakotasuna erakusteko moduan, baina sindikatueko hartarazi diote gobernuari gero eta zailagoa dela herritarren haserrea modu baketsuan eta antolatuan bideratzea. Asteburuan eta atzo ere antolatzaile jakinik gabeko dozenaka mobilizazio izan ziren eta horietako askoren amaieran borrokak izan ziren manifestarien eta poliziaren artean. Zentsura mozioak gainditu ditu Parisko gobernuak 9 boto eskasengatik Asamblea Nazionalak atzera bota du erreforma oztopatzeko Elisabeth Borneren gobernuaren aurka jarritako bi zentsura moziotako bat. Liot taldeak, hau da askatasunak, independenteak, itsasoz araindikoak eta lurraldeak bultzatutako mozioarekin ere ez da posiblea izan Borneren gobernua kanporatzea. Alderdi arteko testuak 278 boto jaso zituen, baina beharrezkoak ziren 287. Bigarren mozio zentsura bat ere aurkeztu zuen eskuin muturrak, babes gutxiago jaso zuen ala ere, aldeko 94 boto alegia. Edonola ere, inoiz baino gehiago, presidentaren alderdiak bere ahultasuna erakutsi zuen asamblean. Frantziako gobernuak zentsura mozioak gainditzeak adierazi nahi du onartu dela erretiro hartzeko adina 62 urtetik 64 handitzen duen erreforma Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Hori bai, proiektua ez da indarrean jarriko automatikoki, Emmanuel Macronen presidentearen sinadura ezinbesteko baita, eta hori ez sinatzeko eskatu du oposizioak gizartea kontra dagoelako. Boto eskasengatik, baina Macronek bere gobernuaren jarraipena eta pentsio erreforma salbatu zituen, eta horrek kaleko protestak areagotzea ekarri du. Liot alderritik beste aukera batzuk geratzen direla adierazi dute, hala nola, auzitegi konstituzionalera jotzea edo erreferendumaren ekimena biraztea. Eta tentzioa tinkotzen doan bitartean asteartearekin Macronek bilerak izan ditu. Goizeko lehen orduan bildu da Elisabeth Borne lehen ministroekin eta haren gobernua babesten duten 3 alderritako buruzagiekin. Ondoren, bi ganbera legegiletako presidentekin bazkaltzeko lotu da. Nazioarteko finantza merkatuak ataka estuan daude eta banku zentral handienek badakite. Iragan astean Ameriketako Estatu Batuetako bi bankuk ondoa jo zuten eta eren egun UBS-ek Suitzako bankurik handienak Credit Suisse bigarrenaz txurgatu behar izan zuen Suitzako gobernuak sustaturiko maniobra batean. Anabasa hori beldurra barraiatzeko ergai perfektua da eta izu hori eragozteko asmoz munduko banku zentralik handienetako batzuek akordioa lortu dute elkarri likidezia ziurtatzeko. Are gehiago, beharko balira elkarren arteko maileguak dolarretan izan daitezela adostu dute, ahalik eta bizkorrena egin ahal izateko Europako Banku Zentralak, Ameriketako Estatu Batuetako Erreserba Federalak eta Ingalaterrako, Japoniako eta Suitzako bankuek oharrak kaleratu zituzten atzo goizean. Guztiek gauza bera esaten zuten. Elkarri dirua uzteko bideak arinduko dituzten. Salbuespenezko akordioa da eta astelenean jarriko dute indarrean. Erabakiari neurria hartzeko 2008an adostu zuten azkenekoz antzeko babes bat krisiaren garairik gordinenean.
Aldiz ekonomia arloko gaiekin jarraki, baina lan arlora salto datozen asteetan 9.000 kaleratze gehiago egingo dituela iragarri du Amazon konpainiak. Kaleratze berri horiek Amazonek dagoeneko iragarritakoei gehitu behar zaizkie. Izan ere azaroan hasi eta urtarrilera arte luzatu ziren. Orduan hardware zerbitzu giza baliabide eta txikizkako salmentako ekipoetako 18.000 langile baino gehiago kaleratu zituzten. Aiera Durretak azalduko digu. Kaleratze gehiago iragarri ditu Amazonek, beste 9.000 gehiago. Izan ere, 2022ko azaroa eta 2023 urtarrila bitartean 18.000 lagun kanporatu zituen. Orduan, hardware zerbitzu giza baliabide eta txikizkako salmentako ekipoetako langileak kanporatu zituzten. Murrizketa berri horrek arlo hauetan izango du eragina. Amazon Web zerbitzuak, teknologia eta pertsonen esperientzia soluzioak, publizitate arloa eta Twitch streaming kanala. Walmart biltegin ostean Amerikako Estatu Batuetan langile gehien dituen bigarren enpresa da Amazon. 2022an 1,5 milioi langile baino gehiago zituen, 2021an baino 4,7% gutxiago. Eta behar ginen protestekin segitzeko Iruñara joko dugu orain, Bertamaita Leire Martinez kazetaria. Kaixo, Leire? Kaixo, egunon, bai, hemen zuzenean estafeta karrikatik Iruñako bihotzetik zuei azken berriak emateko. Hori da, eta osasun gintzari helduko diogu hasteko ondo baderitzozu, Leire, izan ere osasun bidako intersindikala osasun saiarekin negoziaketan izan da azken aldian lan baldintza duinak lortzeko asmoz, hala ere gaurko egunarekin bada berririk, ezta? Hori da, bai, osasun saia eta intersindikala gaur bildu dira akordio batera iristen saiatzeko. Justoki, osasun bidako sailak sindikatuei proposamen berri bat luzatu ondoren. Azken orduan jakin izan dugunez, LABek eta UGT sindikatuek akordio batera iristea lortu dute osasun departamentuarekin, eta beraz, bi sindikatu hauek greba deialdia bertan bera utzi dute. Gogora dezagun ere, intersindikalak eta Nafarroako osasun plataformak manifestazioa deitu zutela pasaden larumatean, Iruñako karriketan, eta eskakitzunak honakoak ziren langileen baldintzako betu, plantilla bidermintzionatu eta karrera profesionala ezartzea osasun bideko langile guztiei, bai osasun langilei eta baita ez sanitarioei ere. Eta hortaz, hortzegunerako intersindikalak deitua zuen greba, airean dago oraingoz, eta momentuz ez dakigu bertze sindikatuek zer eginen duten hortzeguneko deialdi horrekin. Horren zain, Leire, LABek gainera salatu du osasun bideko beste 10 medikuk gutxienez esklusibotasuna kobratzen dutela klinika pribatuetan lan egin arren. Badugu informazio gehiagorik? Pues bai, LAB sindikatuek esklusibitasuna kobratzen duten eta arlo pribatuan lan egiten duten 10 medikuren kasu berri salatu ditu ustelkeriaren aurkako bulegoan. Eta sindikatuaren erranetan, iruzurreko egoera nahiko orokorra da, eta foru gobernuari eskatzen dio ikuskapen orokor bat eta zehatzagoa egin dezan gisa horretan jardunbide txarrak ekiditzeko. Azaleratu diren 10 medikuetatik 6 zuzendaritza karguak dituzte gainera, eta bitxia da gainera ere mediku gehienak ginekologia kontsulta pribatuetan egiten dutela lan, batez ere Ernaltze klinikatan. Eta Carlos Artuondo osasun sailburuak ordea errandu, kasu batzuk arauaren barruan omen daudela. Lehenengo kasua ezagutu genuenean, argi esan genuen kasu hori izan zitekela kasu bat praktika orokor eta normalizatu baten baitan. Orain, salatu berri ditugun 10 kasu hauekin, hipotesi hori konfirmatzen da eta gerian geratu da praktika txarrak ematen direla mediko batzuen aldetik, sindikatu medikoak ordezkatzen dituen mediko batzuen aldetik osasun bidean. Gobernuaren utxikeriak behartu gaitu ustelkeriaren aurkako bulegora joatera eta bulego honen esku ustera LABek duen informazio guztia benetan argitzeko zer gertatzen den eta praktika txarre hauekin amaitzeko. Ikusten duguna da osasungintza publikoa bidegurutze batean dagoela, alde batetik daude
osasungintza publikoa negozio bezala ulertzen dutenak, eta beste alde batetik gaude osasungintza publikoa defendatzen dugunak guztion osasuna eta lan baldintzak hobetzeko eta indartzeko. Eta konexioarekin bukatzeko gai zaldatuta, apirilean hasiko dira Etxarri Aranatzeko ekobideko obrak okerrez ganabil 6 milioi euroko gastuarekin, ez da, Itziar Gomez sailburuak eta obra egingo duen enpresak udalari aurkeztu diote proiektua orain gutxi, zer dakar egitasmo honek? Hori da, erranduzun gixan, apirilean hasiko dira Etxarri Aranatzeko ekobideko obrak, justoki 10 autobideko 22. kilometroan kokatuko dira, eta lotuko dute Urbasandia mendilerroa eta Aralar. Eta justoki izanen da Aritzalko Ariztiaren baitako inguru horretan. Ekozubi horrek izanen du 60 metroko luzera eta animalien joan etorria erreztuko du. Eta pentsatzugu izanen dela garrantzi handiko konektibitate ekologikoa eta bertako faunaren arazoa konponduko duela aixe. Eta horretaz gain, ekozubiak autobidea bilakatuko du leku seguruagoa ibilgailuentzako basa faunarekin talka egia ekidituko duelako. Apirilean hasiko dira Etxarri Aranatzeko ekobideko obrak, 6 milioi eurotan esleituak. Itziar Gomez sailburuak eta obra eginen duen entrepresaren esleipedunak Etxarri Aranazko udalari aurkeztu diote proiektua. Azpiegiturak 10 autobideko 22. kilometrotik pastuko da, hain zuzen ere, eta 7,3 metroko altuera izanen du, 60 metroko luzera eta 58 metroko zabalera. Funtzesko korridore ekologikoa izanen da. Bertatik, fauna pastua izateko. Kontserbazio bereziko bi eremuren artean zubilana eginen du, Urbasandia mendilerroa eta Aralar lotuz. Ekozubiak zehazki Aritzalko Ariztiaren bi eremuak lotuko ditu, gisa horretan garrantzi handiko konektibitate ekologikoko arazoa konponduz. Animalien joan etorri askea erraztuko du, eta hortaz lurreko ugaztunen populazioen arteko truke genetikoa ahalbidetuko du. Epe luzera kontserbazioa erreztuko duena. Hori, gaur etorri gara pixka bat ekoduktoren aurkezpena egitera, guztera nondi joan behar dan, eta hemen gaude bertan, tokian. Etxarriko udalak ez du zuzenean parte hartu, baina noski ikutzen zaigu, gure bihotzean hasteko, ze gure aritzak moztuko dira, baina hori, izango da denon onurako, orduan printzipioz oso pozik gaude, iruditzen zaigu proiektu oso behartsua zala eta horregatik gure apoio guztia izango dutela. Gainera, ekozubia bide segurtasuneko elementu garrantzitsua izanen da. Izan ere, ibilgailuek basa faunarekin talka egitearen ondoriozko istriputasa gutituko duelako. Azken 20 urteetan, autobia horretan, Irurtzun eta Altsasu artean, 11 fauna espezieren hilkortasuna identifikatu da. Ekozubia, fauna konektibitate arazoak konpontzeko heldu den pasabidea. Ordea, beraz, informazio honekin leire hemen dutzu behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Neuzetatz izan ongi. Eta bestadetik, atzoko Frantziako azpiegituren erakunde arteko bileran abiadura handiko trenaren bordele eta Akize-arteko lotura 2052ko eraikitzaz jardun zuten, baina Akize eta Hendaia artekoa aipatu ere ez dutela egin jakinarazi zuen Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Lehendakariak idatzitako gutunari erantzunez, Emmanuel Macron Frantziako presidenteak erantzun zion konpromisoa zeukatela abiadura handiko trenaren loturen gaiarekin, baina Frantziako azpiegituren erakunde arteko bileraren edukiak zein ziren jakindan Macronen hitzekin mesfiati agertu zen Urkullu adi. Iparraldea eta hegoaldea lotuko dituen abiadura handiko trena 2030erako espero zen, baina Frantziako otsailean adierazi zuen HTaren bordele eta Akize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko.
Emmanuel Macronek esandako arbuiatu eta Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak mezu bana idatzi zien Frantziako eta Espainiako presidentei, Euskal Y-koaren lotura arintzeko eskatuz. Pedro Sánchezek bere konpromisoa agertu zuen, Macronek ordea ez du horren gaineko konpromiso zehatzik hartu nahi izan. Konpromiso zehatzik ez du hartzen, erantzun dio esanaz, mahai gainean dagoen kontu bat dela eta baztertu beharko dela. Gauzak horrela Euroeskualdeko agintariak Donibane Garazin bildu dira HTaz aritzeko eta Ardatz Atlantiko lehen estea eskatzeko besteak beste. Eta ezinezkoa dena da tren garraio bide kate honetan zulo bat izatea, eta zulo hori izatea Frantziako gobernuak ez duelako betetzen bere konpromiso Europar erakundeen aurrean. Maria Txibite Nafarrako gobernuburuak bere aldetik epeak betetzean jarri du azpimarra. Asegurar los plazos. Creo que eso es la clave de la cuestión. Alain Roset Euroeskualdeko eta Akitania Berriko presidentaren esanetan egungo trensareak ez di dauden beharrei erantzuten. Eta Frantziako garraio ministroari argi eta garbi esan omen dio zein den mugaz gendiko trenbide loturaren inguruko bere jarrera. Testu inguru honetan Euroeskualdeko agintarien batzarra baliatuta bizi mugimenduak Donibane Garaziko herriko etxearen atarian egin du elkarretaratzea. Abiadura handiko trenaren lanek ez dutela zentzurik iritzita eta lehengo trenbide sarea berritu dezatela eskatzeko. Euskararen ezagutza, erabilera, transmisioa eta jarrerak lau arloetan ikusten da hobekuntza atzo goizan Eusko Jaurlaritzak aurkeztu zuen 7. inkesta soziolinguistikoan, baina dena ez da positiboa, argilunak mahai gaineratu ditu. Euskaldunek gero eta gaitasun txikiagoa dute euskaraz hitz egiteko, lekurik euskaldunenetan atzerakari da euskararen erabilera eta erabilera bera oro har ez da handitu ezagutza adina. Euskaldunen ezaugarriak ere aldatu egin dira, gazteak aritzen dira gehien euskaraz eta euskaldunen erdiak baino gehiago eremu euskaldunetan bizi dira. Kultura eta hizkuntza politikako sailburu Bingen Zupiriak, hizkuntza politikako sailburu orde Miren Dobaranek eta Jon Aizpurua hizkuntza politikako zerbitzuburuak xehatu zuten txostena hain zuzen ere. Inkestak erakusten du euskaldunik gehien 16-24 urte bitartean dagoela. Beraz, behin baino gehiagotan erabili dugun adierazpen bat edo espresio bat erabiliko dut. Euskara hizkuntza gaztea da, gero eta gazteagoa. Gazteenen artean oso zabalduta dagoelako euskararen ezagutza. Eta ezagutza bezala erabilera ere igo eginda 3 lurraldeetan eta 3 hiriburuetan. Gaur, biztanleen 21,9% hitz egiten du euskaraz, erderaz beste edo gehiago. 30 urtetan 6,4 puntuko igoera izan du kopuru horrek. Aldiz, iragan astean iragarri legez, euskararen hiztegirik zehatzena sortu dute. Egungo euskararen hiztegiak 70.000 sarrera baino gehiago ditu, eta 15 urte beharra izan dituzte bukatzeko. Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara Institutuak garatu du lana, eta Ibon Sarasola Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleoi hizkuntzalari eta euskaltzain emeritu arduratu da proiektuaz. Gurean, hiztegi berriari erreparatzeko Peio Salaburu Euskararen Institutuaren zuzendari ohia dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Peio. Egunon. Egunon, tira, aipatu dugu 15 urteko prozesua izan da harin esaten da, baina ez da edonolako kontua. Zein izan da hiztegi berriaren oinarria edo zer duzu esateko prozesu luze honetaz? Bai, prozesu honekin okerez banaiz hasi ginen 2007an. Gogoan dut, diru zerbait atera genuela, eskatu genuen eta lortu genuen Donostiako udaletik. Eta horrekin ez genekela ongi, ideia bat bagenuen, baina atzen diru gehiegi, bururatu ditzaigun, orduan ez ziren olako gauzak egiten, bururatu ditzaigun unibertsitatean korpus bat sortzea gaur egungo euskararekin. 21.
21. mendeko euskal testuekin. Orduan hasi ginen, korpus hori egiten, eta korpus hori landu ala, bereratze sortu zitzaigun, Ibonekin eta Josu Landararekin eta esan genuen, komeni da, honekin egin dezakegu hiztegi moderno bat. Eta horrekin hasi ginen, isilik izan genuen bizpahiru urtez, ez genuen nahi ideia norbaitek hartzea, bere gain hartzea, eta nahi genuen letra batzuk landu, errazanetik hasita, F letratik hasita landu, eta ja ikusi genuenean, ze neurria izango zuen, edo nondik nora joango zen hiztegia, orduan egin genuen publiko 2010ean edo 11. Bai, eta izan da prozesu luzea, orain amaitu da, egia esateko prozesu hau. Gauek olako lan luzeek bere orduak eta bere urteak behar dituzte. Bai, ez da, behintzat esan duzu moduan, badago dagoeneko emaitza eskuartean eta erabili dezakegu dagoeneko. Beraz, hauxe da euskara hiztegirik zehatzena, ez da? Bai, esango nuke, 21. mendeko euskara hiztegirik zehatzena. Gaur egun erabiltzen den testuetan oinarritua. Zehatzena zergatik? Batetik, testuak, oraingo testua direlako, testu aukeratuak, bai liburuak, bai egunkariak, berriakoak batez ere, aukeratuak, hautatuak, landuak, eta gero neurriagatik. Hau, pantailan ikusten dugunean ezkara konturatzen zer nolako neurria dituen, baina hau paperera eramango bagenu, ez dakit, pensatzen dut, 15.000 orrialde letra estu eta txikiko orrialdeak izango genituela, ez? 16.000 berara esaten da, baina hau da dugun hiztegia. Ez da, gainean eramateko zaila. Eta dimentsio, fisikoa, nolakoa ez dela aipatu berri duzu, sarean dugu erabilgarri, nolako harrera izan du honek, ez? Nola egin honen erabilera sustatzeko? Oso horreza da, azkida sartzea Euskara Institutuan, jarri gaur egun Euskararen hiztegia, eta hor ateratzen da berehala, eta hor edozein hitz nahi baduzu hartzen duzu hitz hori, klikatzen duzu eskatzen duzu informazioa, eta beratxe ateratzen dira ehunka eta ehunka adibide. Ez bakarrik adibideak, leheni jakina hitz hori, sarrera hori, horren azpizarrerak eta bakoitzan definizioak, eta definizio bakoitzari dagozkion adibideak. Adibideak hiztegi honek baditu 1,5 milioi baino adibide gehiago hautatuak, beti era hautatuak dira, banan hautatuak. Eta orduan, azpizarrera bakoitzak esan nahi duena, azpizarrera horren definizioaren azpian sartzen diren adibideak dira. Orduan, berala ikusten du irakurleak nola erabiltzen den hitz bakoitza. Nola, nork eta non, jakina. Beraz, berezitasunak ere baditu hiztegiak berak eta aipatzen duzunari tiraka zer garrantzia du gaur egun halako aukerak kontuan hartzeak ere, ez? Gainera, hizkuntza menperatzen ez duenarentzat oso aukera polita ere bada. Bai, normalean gauza hauetaz arduratzen denak, ez denak, beti hartzen du galdera bera. Aizu, eta nola esaten da euskaraz hau? Edo zer da, nola itzuliko zenuke ez dakit beste hitz hau? Orduan hori ezin dira hitzek bakarrik funtzionatzen dute testuinguru batean. Ezin bestekoa da hitzek izatea tokia, hau da, kokatuak egotea inguru batean. Orduan hartzen dute esan nahi. Alde horretatik hiztegi hau izugarria aberatsa da, zen hori da zuzen ere ematen duen informazioa, ez? Hitz bakoitza nola erabiltzen duen, idazle bakoitzak, nola erabili duen. Orduan hor dago informazio hori, eta informazio hori ezinbestekoa da edonorentzat. Bai euskara ikasten dutenentzat, euskaraz idazten dutenentzat, itzulpenak egiten dituztenendako, denendako. Hala da, bai. Informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa peio, harakatuko dugu egungo euskararen hiztegia, eskerrik asko gurekin tarta hau konpartitzaren, eta egin lanagatik baita ere hurrengora arte. Esker mila, zuei, benetan. Eta euskararen bueltako azkenak aipatuta, bukatu aurretik nazioartera begira jarriko gara. Izan ere, Kolonbiako Lurren Agentzia Nazionalak iragan astean jakinarazi duenez, gobernuak 300.000 familia ingururi egingo die mesede nekazaritza erreformarekin, eta bakoitzak 7 eta 10 hektarea arteko lur emankorra jasoko du. Bero Satrustegik egin du gurean analisia.
Halaxe da, eta kontutan hartu behar da, 2016an sinatu zen bake akordio horren lehen puntua izan zela nekazaritza erreforma. Lurren Agentzia Nazionalaren arabera, lurren formalizazio horrek aukera emanen die lur hori lantzen dutenei lur horren jabetza izatea. Gainera adierazi du lehentasuna izanen dutela emakumeek eta nekazaritzan lan egiten dutenek. Lurremankor horiei etekina aterako diotenek, alegia. Gobernuak horrela goseteari egin nahi dio aurre eta bakearen aldeko apustua egin nahi du lurra izan baita nekazarien artean gatazka arrazoi nagusia. Gauzak horrela, erreforma beraren aurrekariak ere azaldu dizkigu Sartustegi Kadi. 2016an Farkekin sinatutako bake akordioaren lehen puntua da, nekazaritza erreforma. Petroren gobernuak ahaztua zirudiena hartu eta martxan jartzea erabaki du bakearen aldeko lurrak deituriko proiektuarekin. 6 hilabetetan ia 1,5 milioi hektarea esleitu dira. Gainera, Kolonbian garela aprobetxatuta, bada besterik presidenteak bake prozesua iragarri du Farken disidentziarekin. Bake prozesu berri bat iragarri du Gustavo Petro presidenteak. Gobernuak eta Estado Mayor Zentral izenez ezagutzen diren Farken disidentziek hartuko dute parte. Hauek ez zuten bere garaian, Juan Manuel Santos presidente zenean bake akordiorik sinatu. Eta orain 2023an martxan jarriko den prozesu honekin gobernuak jakinarazi du bertan bera. Gelditu direla Estatu Nagusi Zentraleko 19 pertsonen aurkako atzemate aginduak. Aurrera pausua, zalantzari gabe, eta honekin gobernuaren arabera armatutako pertsonen ia erdiak sartuko dira bake prozesuan. Estatutik diote gakoak izanen direla hurrengo hilabeteetan lortuko diren akordioa. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaerara. Jarraian elkarrizketa nagusiarekin bueltatuko gara, ez daitezte urruti joan. Inigo Muguruza musikaria gogoan, Antzeta irratiak, EHZ festivalak eta Elkar argitaletxeak. Paradisu Zinema, lehenengo musika bekarako deialdia egin dugu. Gainera bekak izenburua ezin hobea duela, Paradisu Zinema, Antzeta irratiren hastapenetan, ja 20 urte atzera eginda, beti egonda familia Muguruza familia aski gertu. Zergaitik, sinpleki, festivalarekin dugun helburuetariko bat baita euskal kultura sustatzea, euskal artistak aintzinera emaitea eszenatoki bat eskainiz. Beka deialdia disko bat grabatzeko da, argitaratzeko eta sustatzeko. Baldintza bakarra, jatorrizko kantuak izan behar direla, originalak eta euskeraz. Ez dago beste mugari. Eskerrik asko! Zenbat pandero hots, zenbat trikiti kantu, ez zote ditugu hiltzera kondenatu. Amonen ametsak antzutu zein mututu, amak zokoratu, ilunpera makurtu. Zenbat pandero hots, zenbat trikiti kantu, ez zote ditugu hiltzera kondenatu. Amonen ametsak antzutu zein mututu, amak zokoratu, ilunpera makurtu.
Bada 12:00 iritsi direla, heldu zaigu ere eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako gaur hemen dugu gurekin Eneko Andueza, PSeko idazkari nagusia, ondo etorri, gurera Eneko. Egunon. Eta hasteko Madrila begira jarriko gara une batez, izan ere gaur bertan hasi da Voxek abiatu duen, mozio zentsura bera Pedroren aurkakoa, zer nolako sentsazioak eragiten dizkizu, halako jarrerak behin eta berriz ikusteak. Bueno, sentsazio arraro bat, ez da? Alde batetik, mozio zentsura bat oso importantia dalako, oso garrantzitsua dalako, eta gure demokrazian dakagun erraminta bat da, ez da? Erraminta oso garrantzitsua, batez be, gogoraztia dakagu Pedro Sánchez presidenteak berak, Moncloara heldu zela mozio zentsura baten bitartez. Beraz, gauza oso serio bat da, eta guk behintzat alderdi moduan eta baita ere gobernu moduan erantzunkizuna daukagu bihardan seriotasuna eta rigortasuna emoteko, eta hortan gabiz. Baina beste alde batetik ere, txantxabaten moduan hartzen dabe batzuek gauza hau. Nik uste seriotasun gitxikin hartzen dabe eta ja ez dakate inungo beste esperantzarik bere burua aurrera eramateko. Netako nahiko tamalgarrixa da bateon batek politikan proiektu barik ibiltzea, baina askoz be larrixagoa da erraminta hauek halako moduan erabiltzia gobernuari kalte egiteko. Horretarako beste erramintak ere baditugu, ez da, kongresuan beran eta astero aukeria dakate bere proiektuak eramateko, proiektu horiek eztabaidatzeko eta kontrol plenoetan gobernuarekin talka egiteko edo eztabaidak egiteko. Nik uste halako jarrera egitea, hirugarren aldiz nahiko tamalgarrixa dela, baina hala ere, esatia dakat, alderdi popularraren jarrera Voxen mozio zentsura honen aurrian be oso tamalgarrixa dela. Uste dut, mozio zentsura honen aurrian ezeskua bakarri dau balio eta bere abstentzioa uste dut agerian lagatzen dela nun eta zer norako norabidea dauka alderdi popularrak. Izan ere, mozioak aurrera ez du egin hori jakina da, ala ere, kasu honetan, PPren jarrera hori jarri zaigu mai gainean, zer intentzio dago halakoen atzean? Nik uste dut, gobernuari kalte egitea, baina horretarako nik uste dut hoberena izango litzatekela bakoitza bere proiektua mai gainean jartzia eta horren inguruan eztabaidatzia, baina mozio zentsura hontan hori ez da egiten. Bakarrikan gobernuaren aurka joatia da bere helburua eta ez proiektuen eztabaida bat egitea. Nik uste dut hori horretarako ezinbestekoa dela bakoitza bere proiektu argi eta garbi eukitea eta Voxen ingurunean beti ikusten da lanerako afizio gitxi dutela eta presidente jaunak esan dio Pedro Sánchezek hortan dabizela, ez da? Lan gitxi eta mozio zentsura gehiegi bere proiektua azaleratzeko. Eta proiektu bat azaleratzeko egunerokoan lan dexente egin behar dezu eta gure helburua ez da talkarik, ez da dakagun egoera txarrerago eruatia, baizik eta dakagun egoerian lehenengo pandemiatik eta gero Ukrainiako gerraren ondorioz, dakagun egoeria geroz eta hoberantza joatia eta batez be gehien behar dutenei babes sozial bat emotia inorkatzera gelditu ez desan. Bai ez, baina badirudi mozio zentsurak eztabaidatzeko astea dela oraingo hau, inguruko gobernuetan, Frantzian ere berdin, pentsio erreformarekin, eta gurean ere pentsio erreformaren bueltako berriak ditugu azken astean, Kongresuan onartu eginda erreforma, orain, babesaren bilak eta hori faltako litzateke, hala ere ez nola jaso duzue, erreformaren titularrak eurak? Normalian eta askotan tendentzia daukagu beste herrialde batzuei inbidiaz ikustea, eta gai hontan esatia dakat arro sentitu behar garela dakagun pentsio sistemataz, pentsio sistema oso sendoa, oso ona eta oso onuragarrisa gure pentsio dunen dako, Eta momentu hauetan eta egun hauetan Frantzian agerian gelditzu dan edo ikusi dan bere sistemaren inguruan esatia dakagu gure sistema askoz be hobiagoa dela. Eta gainera esatia dakagu baita be legealdi hontan Espainiako gobernuak, alderdi sozialistaren gobernuak pentsioen igoera
oso importantia den dabela. 15% gutxi gora bera eta are gehiago pentsio ez kontributiboetan. Orduan, esatia dakagu gure helburu nagusia da gure pentsiodunak bere bizitza kalitatea ez galtzia eta alden eta heinean bere bizitza kalitatea hobetzia. Eta uste dut hori arro sentitzeko modukoa dela, batez be ikusitza Frantzian gertatzen ari dena, azer nolako mugimendu sozialak sortzen ari diraz gai horren inguruan eta hemen Espainian dakagun egoeria. Uste dut 15% baten igoera hori oso kontutan hartzekoa dela, batez be ere ikusitza Alderdi Popularrak eta Voxek Alderdi Popularrak gobernuan eondanian zer nolako politikak eduki ditu pentsioen inguruan eta arata gehiago etorkizunean bai Alderdi Popularrak Voxen eskutik gobernura Moncloara ailegatzen direnean zer nolako arriskuak etorri leikez gai honen inguruan. Beraz, nik uste dut gobernu honen lana lanbikaina izan dela eta dakagun pentsio sistema, pentsio sendo bat eta bermea ematen digun pentsio sistema dela uste dut. Ildo horretan Euskal Herria Bildu dagoeneko esan du babestu egingo duela, bertoko alderdi begira ez, EAJaren antzuna falta zaigu. Hala ere ez, azken aldian Espainiako gobernuak aurrera eraman dituen lege edo reformetan ez, dikamika handiak zabaldu dira agian gobernuaren sozioak diren alderdi horien artean zer nolako testuinguru politikoa bizi dugueneko? Bueno, testu inguru nahaztuta, eta uste batzuei urduritasun hori asaleratzen zaiola. Nik ulertzen dut momentu politiko konkretu batean gauzela, hauteskundeak bertan ditugula, bai municipalak, foralak eta baita ere udaren ostean etorriko dira neguan aldean generalak, eta hoi batzuei, ezin egon bat sortzen zaiola horren inguruan, batez be ikusitxabe, beren proiektua edo beraiek dakaten espektatiba elektoralak ez doia zela goratzen naiz eta gobernuan egun. Gu horren inguruan oso lasai gaude, gure marka oso sendo dago eta gure gobernu proiektua aurrerantza doialako. Nik ulertzen dut bakoitza gobernu baten egon da askotan perfila markatzeko aukeria euki behar dabela, baina hori egiteko beti argumentuak euki behar dira eta askotan zentzutasun apur batekin ere jokatu egin behar dugula. Eta nik esatia daka, zintzoki dinot, askotan Podemosek hartzen dituen erabakien inguruan, bai gobernuan barne eta bai alderdi moduan ez ditu dela ulertzen. Batez be, gauza askotan gobernuari bera kalte egiten diotela eta bakarrikan balio dutela alderdi popularra eta Voxeri airea emateko. Gainera, pentsioekin lotuta ere ikusi dugu nola justu Hego Euskal Herrian ez mobilizazio dinamika bat abiatu egin dutela azken astean, justu Bilbon izan da ez, horren zentroa edo nolabait esatearren eta justu pentsiodun hauek esaten zuten ez direla ados Espainiako gobernuak proposatutako erreformarekin ez, PSetik zer mezu zabaldu bertoko pentsiodunei? Lasaitasun mezu bat, ez? Bakoitzak hausnarketa egiten badago azkenengo urte honetan eman diren aurrera pausuen inguruan agerian gelditzen dara gobernu honen pentsiodunekin dakan konpromesua, ez da? Igoera oso garrantzitsuak eduki ditugu, gure sistema sendotu egin dugu, pentsioen kaja hori ere sendotu egin dugu, beste batzuek Alderdi Popularra gobernuan egon da ustu egin zituztelako, eta Toledoko paktuan ere aurrera pausuak emoten ari direlako sindikatuen eskutik baita be, ez da? Nik uste hori oso garrantzitsua dela, nik ulertzen dut geroz eta presiño gehiago zertzia mugimendu batzuen aldetik, baina baita be, esatia dakau emon diren aurrera pausuak eta igoerakadiak oso garrantzitsuak izan dirala. Nik uste pentsio sistema oso sendoa dela eta hildo horretatik ezin leikela zifra batetik beste batetara kolpe batian ailegatu, ez da? Horretarako aurrera pausuak emon behar dira, pixkanaka igoeriak aurrera doiaz eta momentu
momentu bat ailegatuko da, hori lortuko degula, baina horretarako nik uste ezinbestekoa dela beti sistema sendotu, sistema mantendu eta pixkanaka horretara ailegatu, zifra horretara ailegatu. Nik uste posteko modukoa dela gobernu honen jarrera eta alde horretatik esatia denok buruan eduki behar degula Espainian gobernu sozialista bat izan da gure pentsio sistema bermatuta daula. Eta hori oso garrantzitsua da beste batzuekin hori bermatuta ez da holako. Gainera, justu aipatu izan dugu gainetik ez nola maiatzeko hauteskundeak gainean diren, beraz aurre kanpaina betean aurkitzen gara une honetan, eta hori ere kaletan ikusi egiten da, sektore ezberdinetako protestak, eta batez ere alderdiei eskariak, ez? Prestago PSE kaleko edo sektore hauen eskariak entzuteko? Gehiago esango nuke, guia eskaera hoiei aurre egiten ari gaude, gure lanarekin, elkarrizketakin, mugimendu sozial guzti hoiekin bilerak eukiten, eta hori ez dugu hauteskunde batzuen aurrean bakarrikan egiten. Guk legealdi xaguretarako 4 urte ditu eta 4 urte hoietan, harata gehiago gobernuetan gauzenian erantzunkizunez hartzen ditugu, proposamen guzti horiek aztertzen ditugu eta alden heinean aurrera eramaten ditugu. Logikoa da momentu hortan hori gehiagora joatea, baina guk 4 urtetan horretan ibili gara. Ez da aldarrikapen horiei forma emoten, jendeari entzumen aktiboa praktikatzen, eta alden heinean gure gobernutik eta gobernuetan dakagun influentziarekin gauzak hoberantza joateko lan egin. Egunero eta askotan mugimendu sozial, sindikal hoiekin eskutik joaten. Elkarlana oso garrantzitsua da, kogobernantza baita ere, eta zorionez esatia dakagu gobernu guztietan gauzela, eta hori ere jendiari entzuteko eta behar diren erantzunak emoteko uste kapasak garela, eta hortan ibili gara 4 urteotan. Orain ere oso garrantzitsua da mugimendu horiei entzutia, batez ere gure programa elektoraletan ere gauza horiek sartzeko eta aldenean guztion artean aurrera pausoak emoteko. Hor besteak beste azken hilabeteetan zurrunbilo handiena osasungintzaren bueltakoa izan da dudarik gabe, bai lehen hartatik hasi, baita ere osakidetzaren gobernantza ereduaz ere ez, gainbera desmantelazioa eta alakoak entzun ditugu asko, nola heltzen diozue zuek problematika honi? Ja, momentu batetik ona hasi ginean aldarrikatzen gure osasun sistema aldatu egin behar genuela. Gure sistema, ontxe bertan osasun sistema bat bakarri dela, eta sistema soziosanitario batetara joatia dakagula aldarrikatzen ari gera. Eta hortan ere, gure alderdi izan barne, jotake lanean gabiz. Guk horri deitzen diogu gizakidetza, ezta? Beste eredu berri bat, bai eredu osasun eredua eta bai eredu sozial bat momentu baten elkartu egin behar direlako, eta dakagun erreto demografikoaren aurrean ere ezinbestekoa dalako. Kontutan hartu behar dugu, pandemiak gauza asko atzeratu zituela, lehentasuna pandemiari aurre egitea zelako, ebakuntza asko hor gelditzu zirela egin bage, froga asko, eta horrek logikoki egoera ontara ekarri gaitu. Horri aurre egiteko, logikoki diru gehiago behar da, pertsona gehiago behar dira horri aurre egiteko, eta hori aldarrikatu egin dugu, eta guk gobernukide moduan ere hori azaleratu egin dugu gobernuan barne, eta legebiltzarrean eduki ditugun eztabaiden ondorioz hori ja egiten ari da. Baina hala ere, uste dugu, muina ez da hola momentu hontan dakagun egoera begira, baizik eta etorkizunera begira sortu behar dugun eredu berri hori. Hortan gaude, eta guretako ezinbestekoa da elkarlana baita ere, bai profesionalekin eta bai sindikatuekin hori posible egiteko. Uste dugu, momentu oso garrantzitsua dela. Erakutsi gaituelako pandemiak, gure sistemak fallak dituelako, eta pandemia horren ondorioz dakagun egoeria komplikatu egin dalako. Oraintxe bertan, pendiente genituen gauza askori aurre egin behar diogu, eta horren ondorioz ere, etorkizunera begira gure sistema prest eduki behar dugu halako gauzei aurre egiteko berri ere etortzen baldin badira, eta gure sistema dakagun egoera soziodemografikoari begira ere egokitu behar dugun sistema
osatu, egin, pentsatu eta planteatu egin behar dugu. Eta horretarako, dakagun egoeria ikusitza, momentu ezinbestekoa dela uste dugu. Hala bai, eta horretaz aparte ez, hauteskunden bueltaz ari garela, justu aurreko larun baten okerrez banabil Bilbon ere izan zinen, ez, apurat kanpainari heldu eta alderdiaren mezuak luze eta zabalean zabaltzeko. Eta hor bestak beste aipatzen zenuen PSE ezinbesteko giltza badela subiranotasuna ez erortzeko eta balantza horren, izaki ere badela ez, zer mezu ari hortatik zabaltzeko gizartari? Mezu hori konkretuki emon neban gure komite nazionalean, gure batxar txipian. Uste dut, ointxe bertan dakagun egoerian ezinbestekoa direla bi gauza. Alde batetik egonkortasuna, gobernuetan, instituzioetan, eta beste aldetik elkarbizikidetza, ezta? Hor dakagu Katalunian gertatutakoaren ondorioak, eta nik zorionez Salvador Ilarekin sarritan berbaiten dut, errelazio bikaina dakat berarekin eta gure Kataluniako alderdikideekin baita ere. Eta Katalunian dakaten egoera nik ez nahi dut Euskaldunon dago, nik uste dut bidea egiteko momentuan gauzela, elkarlana egiteko momentuan gauzela alderdi guztien aldetik, eta hor alderdi sozialistak ez dauka, inungo arazorik bai batzuekin eta bai beste batzuekin akordioetara aldeigatzeko eta aurrera eramateko gure proiektu horiek gizarterako eta jendearen dako onuragarrixako aldin badira. Orduan, gure bidea hortik ez da atarako. Egonkortasuna instituzioetan eta elkarbizikidetza Euskadin aurrera egiteko. Eta horretarako gure presentzia gobernuetan ezinbestekoa. Nik uste dut oreka hori alderdi sozialistak ematen duela eta beste ibilbide batzuetan ez ibiltzeko bermea ere bagarela. Horregatik bota nuen mezu hori uste dugulako gure presentzia gobernuetan oreka hori lortzeko gaitasuna emoten digutelako. Ere akordioak aipatu dituzu, eta hori ere bada PSeren egiteko modua bera ez. Zer azpimarratuko zenuke ez, esaten zailtzaren aritik horren garrantzia eta zergaitik PSE horren giltza izateko ez, akordioak eta tira ez, horreka horrek mantentzekoa. Demostratu egin degulako ezberdinen arteko akordioak oso garrantzitsuak direla aurrera egiteko. Eta gizarte anitz bat bermatzeko. Eta gure gobernuetan presentzia hori eukitea berme izugarria da. Madrilen gobernuetan gaude Podemosekin gobernatzen. Hemen Euskal Autonomi Erkidegoan eta diputazioetan Eusko Alderdi Jeltzaleak. Baina gero baita ere udaletxe batzuetan gehiengoa lortzeko, egonkortasuna emoteko eta ezinbestekoak diren proiektuak eramateko lokalean EH Bildurekin ere akordioa lortu ditugu. Eta ostegun guztietan Eusko Legebiltzarrean alderdi guztiekin akordioa lortzen ditugu. Uste dut hori herria sortzeko, herria sendotzeko, herrian aurrera pausu sozialak emoteko ezinbesteko pausuak direla gure ustez. Hori gure nortasun agirian dago. Euskal Sozialisten nortasun agirian ez dago inungo konplejuri bai batzuekin eta bai bestekin akordioetara ailegatzeko. Gainera, nik uste dut iraganeko momentuak iraganekoak dira, aurrera begiratu egin behar dugu eta uste dut elkarlan hori demostratzeko eta elkarlan hori praktikan jartzeko momentu oso egokia dela. Lehen dinodan moduan ezinbestekoa da egonkortasuna, ezinbestekoa da elkarlana, ezinbestekoa dira ezberdinen arteko akordioak herria egiteko, aurrera joateko eta etorkizuna garatzeko. Bai, ez izan ere gizarta bera anitza dan einean, ez, representatzen dizkuten koloreak ere hori onera bada. Eta babestu pentsatzen duzun, aukeratu duzue bide horretan lelotzat, ez? Zer duzu esateko lelo hortaz, kanpainan erabiltzen zabiltzatena, zer du atzean? Gauza bi esatia daka, nik uste oso garrantzitsua izan dela legealdi hau arlo guztietan, batez be oso argi eduki degulako zein zen gure ibilbidea, norantza joan nahi genuen eta oso importantia izan da krisi honetatik ataratzeko beste modu eta beste erabatian. Europatik herri txikietaraino Euskal Sozialistak gure ibilbide
hortatik ez gara urten eta azken finean demostratu egin degulako beste erabateko gobernuak eukiteko aukeriak ere baditugula beste azkeneko krisiari begira, ezta? Azken finean eskutu sozial bat lortu egin dugu gure enpresei babesa eman diegu enplegua sortzeko, gure enpleguan eta batez be eskubideen inguruan gauza oso onak egin dira erreforma laboralean eskutik, pentsioen igoera, beken igoera, ingreso minimo vitalaren inguruan, hainbeste gauzatan eredugarri izan gara gobernuetan. Beraz, hori defendatu egin behar dugu, hori delako importantiena, hori da erdigunean dagoena. Beraz, uste dugu hori defendatzia ere Madrilen eta orokorrian dakagun hain altu dagoen volumen hori eta sarata hori jeisteko aukeria dakagulako eta jendeari mostratzeko egin deguna pena merezi duela eta ildo horretatik jarraitzia nik uste dugula oso onuragarria dela danontzako. Baina zentzu horretan aipatu izan duzu ere, datozen hauteskunde aldi guztietan, Espainiak eta Euskadik berak badutela zer jokoan, ez? Eta zer da zure ustez ez erdigunan denak zentzu horretan? Ibilbide hontatik segitzea, ezta? Eta gehien behar dutenei babestia eta gehien dutena gehiago jartzia, ezta? Gure sistema soziala mantentzia, gure sistema soziala, gure zerbitzu publikoak sendotzia, guk dakagun gai askotan, adibidez, osasun gaietan, gizarte gaietan, gure sistema hobetzia eta etorkizunera begiratzea, eta Euskadi hain garrantzitsua izan den herria hain importantia segitzia, ezta? Uste dut gure gaztiei alternatiba polit bat mahai gainean jartzeko aukeria dakagula, etorkizuna garatzeko eta batez be atzetikan hainbeste lan egin dutenei ere bizi baldintza hobiak emoteko. Uste dut hemen pakto intergenerazional hori emoteko aukeria badaukagula eta ditugun hainbeste erronkei aurre egiteko momentu oso egokisa dela. Beraz, nik uste dut denon elkarlanarekin eta ilusioarekin hori posible dela uste du. Eta horren jakitun beraz, ez, hauteskundeetara begira nola aurkitzen da PSE, baina udalerritan adibidez, sorpresa gehiagorako eta ematen du, ezta? Bai, uste dut momentu oso egokian dakagula, eta gobernu guztixetan egin dugu lana nabaritzen dela, eta hori agerian ere bada. Leku askotan aukera asko dakagu ez bakarrikan igotzeko baizik eta garaipena lortzeko, Gasteizen adibidez, eta beste leku batzuetan ere sorpresa emoteko momentuan bagarela pentsatzen dugu. Beraz, ilusio handiz, alderdi xan barne sendotasun askorekin eta unidade horrekin, goiaz denak ilusio guztixakin, urrengo maiatzaren 28an alden eta emaitzik hobiena lortzeko gobernuetan importantiak izateko eta gobernu horiek lideratzeko. Honekin eta hauteskundeen bueltan saltzen den ibilbide horretan, zorte hon eneko eta eskerrik asko gaur gurean izatearren. Eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Kaixo, Afrika bibat naz eta musika nire bideoklipa gisa presentatzen ator. Ondino ikusi baduzue, badakizu zer egin. Playa klikatu eta dantzatu. Kalera banoa, ezin da falta, musika jaskuetan, erritmoz betean, ere munduan, galdu egiten naiz, soinuetan bilduta, lasaitasunean, musikaren boterea, zinezkoa da, konpara ezina, den aldatzen dan bitartean, hori arraitzen dugu, izaten berdina. Hau ez datzen,
musika da oberena. Musika. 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 Esaidazu zer nahi duzun. Aizu nahi baduzu, aizu nahi baduzu, non nahi duzun. Emango nizkizuke belarri ertzean, ta gustuko baduzu ezpain bakoitzean. Egitazu txoko bat zure bihotzean, belarri ertzean, ezpain bakoitzean. Txoko bat gorten dizu nire bihotzean, aurrean atzean, kopeta gainean. Txoko bat gorten dizu nire bihotzean, belarri ertzean, ezpain bakoitzean. Muxu, muxu, nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu, aizu. Aizu hor begira, aizu zuretzat ere badira. Aizu lotxatzen bazara, zatoz eta esan belarrira. Emango nizkizuke belarri ertzean, ta gustuko baduzu ezpain bakoitzean. Egitazu txoko bat zure bihotzean, belarri ertzean, ezpain bakoitzean. Txoko bat gorten dizu nire bihotzean, aurrean atzean, kopeta gainean. Txoko bat gorten dizu nire bihotzean, belarri ertzean, ezpain bakoitzean. Muxu, muxu, nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu, muxu, muxu. Nun nahi duzu muxu.
Ordu bata iritsi dela, heldu da eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako gaur ditut hemen nirekin Albo Banatan, Jon Ansa eta Maialen Ferreira, ondo etorri. Bioi. Eta hasteko, mozio zentzurez hitz egiten, eta, gure inguruko gobernuetan gertatzen ari denez ariko gara, hasteko. Eta, lehenbizi Frantziara begira jarriko gara, erretreta erreformaren bueltan gertatu den guztiarekin, badukagu bideo bat gaia kokatzeko, eta helduko diogu eztabaidari. Zentzura mozioak gainditu ditu Parisko gobernuak 9 boto eskazengatik Asamblea Nazionalak atzera bota du erreforma oztopatzeko Elisabeth Borneren gobernuaren aurka jarritako 2 zentzura mozitako bat. Liot taldeak, hau da askatasunak, independenteak, itsasoz araindikoak eta lurraldeak bultzatutako mozioarekin ere ez da posiblea izan Borneren gobernua kanporatzea. Alderdi arteko testuak 218 boto jaso zituen, baina beharrezkoak ziren 287. Bigarren mozio zentzura bat ere aurkeztu zuen eskuin muturrak, babes gutxiago jaso zuen ala ere, aldeko 94 boto alegia. Edonola ere, inoiz baino gehiago, presidentaren alderdiak bere ahultasuna erakutsi zuen asamblean. Frantziako gobernuak zentzura mozioak gainditzeak adierazten nahi du onartu dela erretiro hartzeko adina 72 urtetik 74 handitzen duen erreforma Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Hori bai, proiektua ez da indarrean jarriko automatikoki, Emmanuel Macronen presidentearen sinadura ezinbesteko baita, eta hori ez sinatzeko eskatu du oposizioak, gizartea kontra dagoelako. Boto eskazengatik, baina Macronek bere gobernuaren jarraipena eta pentsio reforma salbatu zituen, eta horrek kaleko protestak areagotzea ekarri du. Liot alderritik beste aukera batzuk geratzen direla dirazi dute, hala nola, auzitegi konstituzionalera jotzea edo erreferendumaren ekimena abiraztea. Eta tentzioa tinkotzen doan bitartean, asteartearekin Macronek bilerak izan ditu. Goizeko lehen orduan bildu da Elisabeth Borne lehen ministroekin eta haren gobernua babesten duten 3 alderritako buruzagiekin. Ondoren, bi ganbera legegiletako presidentekin bazkaltzeko lotu da. Azkenan Liot taldearen mozioa bera izan da arrakastatxoena, ala ere 9 botogatik, ezin izan da atzera bota. Nola zabiltzate bizitzen apur bat Frantziar Asamblean bertan, eta baita ere kalean gertatzen ari den giroa eta tentsioa bereziki? Azteko egoera ineditoa da Frantzian, ez da? Frantzia sistema politikoan Asamblea Nazionalak edo parlamentuak funtzio batzuk ditu esleituta eta presidentetzak beste bat. Beraz, nolak bi legitimitate iturri daude, ez da? Hor sortzen den bikoizketa batzuetan, eta egon dira fase batzuk kohabitazioa ditzen zaiona, presidente alderdi batekoa eta lehen ministroa beste alderdi batekoa, nolait bi legitimitate elkarren aurka jartzen direnak, ezta? Kasu honetan hori muturrera eramaten da, ze badago 3. Faktore bat, eta dela kalea, ezta? Eta Frantziar estatuan nolabait langileriak saiatzen da kalean sujeto politiko bezala jokatzen, alegia eragile politiko bat, erabakietan eragina izango duena. Eta sistema politikoaren arazorik nagusiena segurazki da, ez dagoela inolako mediazio egiturarik, alegia boterea oso vertikala dela, oso goitik berakoa dela, presidenteak dituen botereak izugarriak direla, edozen momentutan presidenteak erabaki dezake, erreteten erreforma atzera ustea, egun batetik beste erabaki dezake, inongo arazoria. Beraz, horrek koktel bat sortzen du, perfektua Frantziatik etengabeko istiluak ikusteko. Eta baina ziklikoki gertatzen den zerbait da, etengabe gertatzen den zerbait da, eta sistema politiko hori 5. Errepublika eraldatu ezean aurrikus daiteke arazoak ez dira konponduko eta agian okerrera joko dutela, ez da? Bai ez, bainera ari horri tiraka, berez, printzipioz esaterako ez, orain onartu denarekin, Macronen sinadura beharko litzateke, baina esan duzun moduan, badira beste hainbeste aukera eta horrexegatik kaleak sutan jarraitzen dute. Bai, nire ustez, hemen Macronen politikak eroz eta eskumarantz doi, eta hori azkenean zatiketak sortzen ditu eta kaletan ikusten da. Protesta geroz eta gehiago daz, eta oso fuertiak dira, ehundaka atxilotu daz oinarte, gehiago egongo dira ere. Eta azkenean, gobernua azaldu duenez, oso ahul dago edo ahulduta, eta ikusiko dugu zer gertatuko da, bihar Macronek erreforma honi buruz hitz egingo dau, ere ministroarekin bildu da, ikusteko zer egin dezaketen, baina egia da, botere absolutu daukola. Orduan, erabakitzen badute reforma hau aurrera botatzea, aurrera botako dute.
Eta kaleko egorari dagokionez, sindikatuek dagoeneko ohartarazi dute, kontuz ibiltzeko momentua badela, izan ere dagoeneko sinadurarik gabeko mobilizazioak eta alakoak ere ez aurrera doaz, eta sindikatuek baina ez da hainbeste euren esku mobilizazio baketsuak eta antzekoak egita, zer gertatu daiteke? Ere usator, nabardura oso importante bat egin behar dela Frantziako sindikatuen inguruan, ez da? Batetik, Frantziako sindikatuak, Frantziak gizartean oso gaizki ikusita daude, oroar, ez da? Eta normalean, kale mobilizazioak, jaz dira ezaten bakarrik gobernuan estatuaren kontra bakarri, bezik, sindikatuen boterea bera ere desbordatu egite dute momentu batzuetan, baino gehiagotan, ez da? CGT sindikatuak egia da ahalmen handia daukala, mobilizazio eta antolakuntza ahalmen handia daukala, baina ez, txaleko horien mobilizazio guztiak sindikatuen boteretatik at gertatu ziren, eta horregatik izan ziren bezalakoak, ez da. Kontu honek gara, Frantziar kultura politikoa lehen esan dudan bezala, langileak antolatzen direla nolait botereari aurre egiteko, eta hori gauza sekular badela, alegia, Frantziako historiako azken 200 urteotan etengabe ikusten dugun errealitate bada, eta oraindik ere ikusten jarraitzen duguna, ez? Biolentziari dagokionean, bai, violentzia badago eta egongo da, ez da? Melanchonen hitzak atzo edo egun zentzu hortan esanguratsuak izan ziren. Ez da, berak aipatu zuen zertzen violentzia. Eta berak esan zuen erretreten reforma bera ere violentzia dela. Jendeari kalea ez manifestatzen ustea hori ere violentzia dela. Alegia, violentzia politikoaren definizio askoz zabalago bat eman zuen, ez da? Beraz, normala da, nolabait esateko, normala da, ohikoa delako, erantzun violento bat egotea kaleetan, ez da. Bai, ez, baina batetik bada sindikatuek egiten zuten eskari nagusia, ez handitzarena pentsioa hartzeko adina, baina azkenean ere frantses gobernuak erabaki duen modua erretreten erreforma hau implantatzeko horrek ondioko ere haserre handiagoa piztu du. Bai, hori da, ez azkenean Macronen konfiantza galdua da, eta herritar askok behar bada Macroni botoa eman zioten eskuin muturrak ez irabazteko, ero boterea izateko, ez, eta konturatu ziren hori akats bat dela, ez, eta horregatik, eta Joneko oso ondoa esan dago moduan, ez, herritar askok sentitzen dute sindikatuak boterearen horren parte hartzen dutela, ez, eta horregatik, badakizu gatazka zelan hasten diezen, baina ez zelan bukatzen diezen, ze azkenean indar asko sortzen da kaleetan eta ezin da kontrolau. Eta demokraziaren galeragatik haserredak jendeak kalean? Nik uste dut, Europar mendebaldean bi iturri daudela, haserrearen eta ezin egonaren bi iturri daudela, ezta? Bata da, bizi baldintzen okertzea, emango dizkigute nahi duzen datu guztiak. Makroak, esango digute lana sortzen ari garela, ez dakize izan, baina realitatea, benetako datuak, eta Frantzian konkretuki oso nabarmena da, bizikalitatea langileena beherantz doa. Eta beherantz joaten darama 20-30 urte minimoki. Erosalmena, bizikalitatea eta barretan. Hori beherantz da. Horan, alperrik esango diozu jendeari, hori ondo dio, hori bat. Eta bigarrena, zuk egin dezun galderari lotua, da nolait injustiziaren sensazioa. Eta injustiziaren sensazioa dator demokrazia gabezi batetik, ez da esatera. Baina erabakiak non hartzen dira, nork hartzen ditu, norekin kontatzen da, zeinen alde hartzen dira erabakiak, ez da? Orduan, ez dagoenean, lehen esan dudan bezala, mediazio egiturarik, ez dagoenean erabaki markorik jende xearentzat, langileentzat, Europarentzat oroar, eta Frantzian bereziki. Ez dagoenean, jendeak azkenean bilatzen duen modua bere iritzi politikoa emateko mobilizazioa da. Eta mobilizazio horri erantzuten zaionean errepresioarekin, jakina horrek ere ekartzen du, erantzun bortitz bat edo. Tarek zer egin duzuen ustez egietan gobernuan bertan, zeren horregoera ere ez da bat ere xamurra? Egia da, ez da xamurra ez, eta azkenian ikusiko da, hemen zen nolako gobernua sortuko da, baina Macronentzako, hau da, oso pauso garrantzitsua, ahula agertzen bada, hor arazo asko sorditzaketeke eta azkenean boterea galduko zauen, ez? Nire ustez ez da hauteskundeak jarriko, ze badaki ez zuela irabaziko, edo behintzat antza denez ez da ontxe bertan irabaziko, saiatuko da legislatura hau agortzen, eta ikusiko dugu hurrengoko hauteskundeetan, baina holan jarraitzen bada hau, ez dakit, zer gertatuko da.
Baina hor beste Elisabeth Borneren dimisioa ere eskatu duenik badago tarteka. Bueno, jakina, ez da, bera dago, kaso honetan gobernuburua dago, zeran, ez, xede puntuan edo, ez da. Kontua da, Maialeneko esan duen bezala, presidentearen boterea izan daiteke kamara disolbatu eta bere hauteskundeak eretza. Ateratzen ari den inkesten arabera, ezkerrak oso emaitzak onak izango lituzke, eta uste oso importante dela ezkerraren papera aipatzea ere, ez? Zerez, hemen ikusi dugu konparatuta Espainiarekin, ez? Pentsio erreformak eta bar, baina Frantzian ezkerrak erabakita dauka nolabait antisistema izatea, alegia. Ezkerrak proposatzen duena Frantzian da 6. errepublika bat egitea. Alegia, 5. errepublika bertan bera utzi, eta beste errepublika mota bat, beste konstituzio berri bat, beste prozesu konstituzio gila, goratzen zait Espainian ontaz hitz egiten zela, duela oso gutxi arte, ez da, hori Espainia beste evoluzio bat ere eduki duzentu horretan, ez? Eta Frantziako ezkerra ez da edozein ezker. Momentu honetan, parlamentuan sekulako indarra dauka, hauteskundetan ere sekulako indarra dauka, eta kaleetan ere bai, ez? Eta bukatzeko, nik uste, mobilizazioetan jokoan dagoen bakarra ez dela Frantziaren etorkizuna edo lehen ministroaren etorkizuna, uste, Europa osoaren etorkizuna neurri batean ere jokoan dagoela, ezta? Eta esango zenukete aukerak ireki daitezkela errepublika berri horren baitan? Bai, aukerak badaz. Herritarren protestak oso goraka doiez, eta azkenean badakigu Frantzian mobilizazioak indarrasko dauketela ez, eta hasi dia, baina lehen esan dudan moduan, ez dakigu noiz bukatuko denez, eta hori aitzakiat hartuta, barkatu, behar bada, ikusiko da Frantziako gobernua zenolako mota da zelan aldatuko da, ez? Azkenean, behar bada, inoiz jakin edo ezagutu ez dugun, Frantziako parlamentu bat ezagutuko genuke. Ez da hor, hasteko gainera pentsioen asuntuari lotuta gehiago ezkerrak referenduma da planteatu duen aterabidea bera, horren inguruko zer iritzi zuen? Bueno, a ber, hitz egiten ari gara, iritzi inkestetan, uneko 80an dagoela erreforma hau atzera uztea, beraz, referendum batean zerratu daiteken ustez aurreikusgarria da, baina horrek ere zerikusia dauka sistema politikoa eraldatze horrekin, ez da lehen aipatu dugu horrekin eta zugadetu didazunarekin, alegia demokrazia faltaren pertzepzia oso nabarmena da, ez da? Eta azkenean, demokraziaren baloreak, nahiz eta Europar espazioa ezin den demokrazia osotza tartu, dolako demokrazia liberal representatibo bat, krisi haundi batean sartuta dagoena, baina herritarren artean balore demokratikoak badaude. Eta hor dago dekalaje bat, ezta? Herritarrek dituzten balore eta aspirazio eta espektatiba demokratikoak eta sistema politikoak eskaintzen dizkienen artean, ezta? Horan, erreferendumak dira modu bat, beste modu bat, nire ustez nahikoak demokrazian sakontzeko, ezta? Baina Europar espazioaren demokratizazio bat ematen ez bali bada, datozen urteotan, aurreikusi daiteke istiluak oroar gorantz joango direla eta ez Frantzian bakarrik. Bai ez, gainera horrekin lotuta ere kalean gertatzen ari dena bera artikulatzeko beharra ere agian, ez? Beharko litzateke, eta norabide berdinan jarri. Bai hori da, eta jonek esan dugu moduan, azkenean kalean gertatzen dena, ere politikoa da, eta faktore politiko oso garrantzitsua da, ez? Eta ikusiko da, ez bakarrik Frantzian, baizik eta Europa osoan, ez? Olako protestak hasten badia, eta alako neurrien kontra herritarrak agertzen badia, zer gertatuko da demokraziakin, ez? Azkenean, Macronek esaten dago, eta Espainia bai gertatzen da, ez? Era demokratiko baten agintzen dutela, baina egia esan, ez? Azkenean, 80% edo ez dakitzen bate pertsona eta herritarrok justo neurri honen kontra baldin badaz, zenolako, ez? Azkenean demokrazia bat, hori birpentsatu beharko zuke. Bai, ez da, eta lehen aipatu zu nola bihar Macronek hitza hartuko duen, sorpresarik espero genezake, ikusiko dugu sinatzen erreforma bera, ala... Begira, aurrekariak daude, protesten ondorioz, Frantziako presidente batek, atzera bota dezake reforma bat, eta hori, nik uste, kalean mobilizatzen ari direnek badakitela. 9 botoko aldea, zentsura mozio batean modu horretan, oso alde txikia da. Eta horrek sortzen duen ahuldadea eta inestabilidadea ere oso handia dira, baina
hemen aipatu den bezala, atzera botatze horrek ere ahuldade handi bat ekarriko luke. Agian, ja ez luke bakarrik lehen ministroak dimititu beharko, agian Macronek berak, apostu politikoa oso garbia egin du. Hemen arazoa dauka nola gobernatzen duen datozen lau urteetan. Benetan nola ze baldintza dituen Macronek gobernatzeko datozen lau urteetan. Ondo aipatu da bezala, bere herriaren kontra ari da gobernatzen. Bere herriaren gehiengo oso zabal baten borondatearen kontra. Eta modu batera edo bestera. Sistemak ez badu bideratzen, aukera bat, herriaren borondatea realitate bihurtzeko, azkenean herriak berak bilatzen ditu beste bide eta beste modu batzuk presionatzeko, eta hori azkenean bere kontra torreteke, baina Macron uste dut Frantziako eliteentzat momentu honetan amortizatuta dagoela, esan dute horrengo urteetan, eta gero oso atera bide zaila ikusten dut. Biharko agerraldi horren zain geratuko gara, eta artean Espainiako Kongresu gobernura mugituko gara, izan ere gaur hasi da Voxek proposatutako zentzura mozioaren eztabaida bera, Pedro Sánchezen aurka, proposamen bitxiekin baita ere eta ikamika sortu dutenekin erdian, ez da gaur saioa jarraitu alizan duzuen, Abascal bera hasi da hitz egiten? Oso gutxi jarraitu dugu egizan, baina, ni behintzat, baina irainak entzun ditut ja, deskalifikazioak, eta, Abascalen normala da, ez da berria espero ez, baina, Tamamesek diskurtsoa irakurri izan dut, El Diario.esen publikatu genuen, eta egia da, bere gidoia, edo, instituzionalizazioa, era instituzional baten hitz egiten zuela, ez, eta Voxetik aparte, eta hori nire ustez ez, Voxen estrategi hori ahultzen dago, ez, ere, egia da, Tamames oso nagusia dela, eta bere, azkenengo diskurtso handi moduan aurkeztu dauela hau, eta badaki berak, eta nire ustez kamara guztiak hau ez daukela inongo zentzurik, eta ez dela aurrera atarako, ez. Eta ze intentzio zuen Voxek Tamamesen proposamen horrekin? Badirudi Tamamesek ez diola txalojo Abascali, hori entzun dut ere. Voxen asmoa azkenean da, bere haukan tresna politiko bat, 50 parlamentari dauzkate, beraz, normala da hori erabili nahi izatea, ezta? Kontuan eduki behar da, momentu honetan alderdi popularrarekiko daukan harreman horretan, Voxek nahi duela, bere tokia kontsolidatu, ezta, nolabait, alderdi popularra oso indartsu dagoelako momentuetan enkestetan bentzat, eta alderdi popularra berregiten ari delako, bere espazio politiko guztia, eta horri bideratuta dagoen zerbait, gero eraginkorra izango den edo ez, gero ikusi beharko Tamamesen diskurtso osoa, berearen Abascalek hitz egin zuenean, ez da, tokatu zitzenean Abascali ere, esan zen oso gaizki gelditu zala, eta burla egin genion guztiok Abascali eta bar, baina Voxiko gintzen inkestetan, ez da, orduan, ikusi beharko da, benetan, Tamamesek egin duenaren impactua zendan, nez da guri pixkat erridikulua iruditu, agian ez da, ez zaioa ingaizki ateratzen ikusiko dugu. Ez, bazirudien behintzat antzerkitik ere asko baduela honek, eta semuzunaren arira ere, eta zuga aipatu ez nola, aurrera ez duen egingo mozioak, ala ere, PP-ren bueltako, harremanak, eta antzekoak sustatzeko badirudi badabiela, balio izaten, abstentziora egin du oraingo honetan, eta bestetan ez da horrela izan. Hori da, ez nire ustez, eta entzun izan dut, ez PP-ren hainbat kideek, antzerki honen aurkadaz, baina ez dakit agertuko diozen edo ez boskatuko duten, ez abstentzioa hor dago, baina behar bada ez dute ez boskatuko PSOE-en babesa edo PSOE-eri babesa ez emateko, ez, eta, hemen gertatzen dena, bada, nire ustez Voxek indarra hartzen ari dagoela gutxinaka, ez, eta honelako agerraldiak naiz eta, Jonek esan duen moduan, guri barregura eman egia da, eta ni onjala aste batzuk egon izan Madrilen, eta bertako jendiekin hizketan, egia da pixu oso asko irabazten ari da dauela, ez, eta behar bada Euskal Herrian ez dugu somatzen, baina Madrilen igertzen da, ez, eta hori beldur pixka bat emuten ozta. Ez, eta gero ere, bada, zentzura mozioen erabilpena bera, ez? Pedro Sánchez bera alaxe iritsi zen ere gobernura, hala ere, erabilpen honek ere uzten du zer pentsatzeko?
Bai, Espainiako konstituzioan zentsura mozio konstruktiboa ditzen dena ezarri zen, horren helburua da ejekutiboari estabilidade bat ematea, ez? Oinarrituta dago Alemaniako konstituzioan, eta beraz, zentsura mozio bat egiteko beti hautagai alternatibo bat jarri behar dezu, ezta? Ze zentzu dauka zentsura mozio bat egiteak, ez bali badaukazu gehiengo bat alternatiboa, ez? Hori da zentsura mozioaren erabilera okerra, zuk iradokitzen duzun bezala. Gogoratu gara, bere garaian Felipe Gonzálezi ala egin ziotela, baina Adolfo Suárezi ere, Felipe González berak, ezta? Nahiz eta gehiengoa ez eduki, aprobetxatzen dute, egun horretan protagonista zu bihurtzen zara, eta horrek komunikatiboki indarra handia ematen dizu, ezta? Bueno, sistemak ahalbidetzen du hori egitea. Eta Mamesen kasuan redizidiontea da, berak parte hartzen duen laugarren zentsura mozioa. Eta bat izan zen oso esanguratsua, zen Madrilgo alkatetzan egin zuen, zuk ondo jakingo duzun bezala, eta izan zen, bera alderdi komunistako zinegotzia zen, CDS-era pasatzen, Adolfo Suárezen alderdira pasatzen, PSOE-ko alkatea kentzeko, eta irabazi zuten, ezta? Eta Mamesek berak lehenago parte hartu zuen alderdi komunistarekin CDS-ko presidente Adolfo Suárez kentzeko urte bat zulenago. Beraz, azkenean erabilera okerra dago, baina Mamesen kasua da aparte. Ez da, bere azterketa bakarra egiteko moduan, eta erozuk ere aipatuzu Mailen nola Marrin Igerri egiten denez, peperen gorakada hori, horrek eta, mozio zentsura honen kontu honekin nola geratzen da Sánchez, ez? Panorama horretan gainera batez ere ikusita, azken hilabetetako erreforma eta lege guztiak aurrera ateratzeko orduan izan diren ika-mika eta eztabaida guztiak. Sánchez gaur aukera oso garrantzitsua dauko, ez? Alternatiba moduan, edo bera alternatiba bakarra moduan aurkezteko bere burua, ez? Eta aprobetxatu dezake, gainera, Feijóo ez dela egongo, ez dakit agertuko da azken momentuan, baina esan dago ez dela agertuko, ez? Eta hori bai, estrategia moduan erabili dezake, ez? Gure bakarrak, besteak badakigu nolakoak diezen, zen motatako antzerki eta politikak egiten dituzten, eta nire ustez gaur irabazle Pedro Sánchez izango da. Ez dakit konfunduko nazen ala ez, baina hori uste dut. Ales, uste duzu ere? Bai, ni uste ez dela konfundituko. A priori bai horrela da, ikusi gara gero partidua nola bukatzen dan, jokatu emar delako, baina ez Sánchezi aukera bat eman, zegia Sánchezek lorpen batzuk izan dituela, baina arazo, zera berdintasun legeekin, eta hor arazo politiko handietan sartu da, eta honek aukera bat dira, azkenean, ultraeskuinak Sánchezentzat beti funtzionatu du salbabidas bezala. Beti lagundu dio justifikatzen zentsura mozio bat. Lagundu dio gobernu estable bat sortzen, eta guztia justifikatzen da, eske Sánchez ez badago, Vox dator. Orduan, gaurko eta gero, marko hori uste Sánchezek indartu dezakeela bai. Bai, ez, baina, haintxe justu akorratu naiz, lehentxagoeneko handu ez da bertan izan dela, eta bai, aipatzen zuen, hola, Podemos ari den denborasoan oztopatzen Sánchezen bide hori, eta gauzak eta guztiekin egiteko, norabide hori oztopatzen ari dela une oro horretaz. Hori esaten ari dira, eta ni hainbat sektore justo progresistetatik entzun dut diskurtso hori, ez? Baina nire ustez, bai Podemos eta bai bestaldetik adibidez Mozaldegeari buruz gertatu dana, EH Bilduk eta ERSek bere lana egiten ari dira, ez? Ez da gauza bat PSOEk edo Pedro Sánchezek prometitzea zer lortuko dauela, edo bere migajekin gu konformatzea, baizik eta herritarron mesede eta herritarrengatik gobernatzea, ez? Eta zer gaizki egiten badau, ezkerraren eta herritarron esku dago hori esatea eta hori aipatzea, ez? Eta behar bada, gauzak zuzentzea, bai PSOEk eta baita Podemos ere, ez? Akatsak egiten baditu, ez? Baina azkenean ezin gara konformatu, gero pasetan da, Macronekin pasetan dana, ez? Berak gauza bat ezan, hauteskundeak irabazi, eta gero nahi dauen egin, eta hori ezin da onartu.
Bai, ez, gainera horre beste, eta lehentxeago ere pentsioez aritu garela, ez, hor orain bada zabalik, babesa bilatzeko, beste etapa berri bat, ez, pentsio reformen bueltan, Euskal Herria Bilduk esan zuen babestuko zuela, hor alargunen bueltan ez, egindako aldaketa batekin, pentsiounak, justu orain inguzten gabiltza irudietan, ez, mobilizazio dinamika potoloa abiatu dute azken astean, eta ez daude batere adoz, ez zenbat dute alako ekinbideek kutsu hauteskunde zaleaz, eta arriskurik badute? Bai, ez esan ez du EH Bilduren zatere? Bai, noski badutela, EH Bilduk erabaki batzuk hartu ditu, hemen ondo azaldu dan bezala, eta EH Bilduk erabaki paper jakin jokatzea Madrilen. Bere garaian, abizu zetuen aurre kontuak Sánchezenak, edo zentsura mozioan parte hartu zuenean, jendea galetzen zion EH Bildur, baina zeren truke. Baina zer lortu duzue? Ez duzue zer lortu esaten zuten, ez? Eta goratzen ez, mai honetan ere hitz egin izan dugula horri buruz, baina EH Bilduk lortu ditu sekulako etekin politikoak, sekulakoak. Beraz, gauza asko irabazi ditu, ezta? Arriskuak hartuta zuk ondo aipatu duzun bezala, baina ere momentu batean ez ezkoa esan, bardaz? Hemen esan da moduan, ez? Mozalegaren inguruan aurkeztuan lege hori, EH Bildu ezin du onartu. Nahi izango balu ere, EH Bildu ezagutzen duen edonork, EH Bilduren boto maila, EH Bilduren militantzia, ezagutzen duen edonork badaki ezin duela asumitu politikoki horren alde boskatzea. Kontra, daukan aukera bakarra da, limiteak daude. Ez du pentsioetan, bai, jokatu dezakezu arrisku batzuk hartu, agian ez da ideala, baina zerbait lortu duzu, baina eske Mozaleiaren kasuan ezin diozu hori eskatu. EH Bildu eta nik uste Esquerra Republikanari ere ezetz, kontain euketa gaina Katalunian eta nola aplikatu dira Mozaleiak eta bar, ezta. Orduan nik uste hor akatsa gobernuarena izan dela, edo gabezia gobernuarena izan dela, eta segurazki Alderdi Sozialista berak ez delako ausartu, zenbait botereri aurre egitera, ze Podemos pozik egongo litzateke, EH Bildu eta Eskerrak esan dutena beteta, ezta? Pentsioen kasu konkretu horretan, orain diba falta da beste hainbat alderrien artean, baina bertoko irrepatu da EAJak zer esaten duen, ala ere bai gabiltza ikusten da zuk esan duzu ez, Mozalegearen bueltan ere nola ari den aprobetsatzen EAJ Euskal Herria Bildurekin ez, talka hori auspotzeko. Bai, hori gertatzen da, ez, eta jonek esan dago moduan. Geroz eta indar politiko gehiago dauko EH Bilduk Madrilen, eta hori erakutsi da, eta ikusiko da hauteskundetan, ez? Nire ustez estrategia egokia da, ez? Eta azkenean Euskal Herrian alternatiba gisa aurkezteko bere burua, bai Madrilen eta baita Euskal Herrian ere, oso estrategia bai ona izan da, ez? Eta nire ustez EAJak hori badaki. Eta igertzen da, ez? Eta pentsioen inguruan, pentsiodunak esan dute eta saldu dute, ez? Naiz eta alargunekin bai lortu tratu, hobekuntza hauek, ez? Jarraituko diak kalean, eta euren protestak jarraituko dituzte, minimo bat lortu arte, ez? Eta azkenean, hori bai esanguratsua da, ez? Eta ez direlako konformatzen, eta Euskal Herrian mugimendu oso indartsua sortu dalako, eta azkenean, esaten dute moduan, ez zai axolaz nor gobernatzen dauen, baizik eta pentsioak beti defendatuko dituzte. Bai, ez da, gainera, hauteskundea datozela, bat hor garaia kaletatik ere ez, eskariak egiteko erakunde eta alderdi politikoei. Eta, horre tartean ere badaukagu aspaldiko handi bat ez, abiadura handiko trena badena, atzo bertan Euroeskualdea batu egin zen, ontaz hitz egin zuten, alere Urkullu badabil azken hilabetean bereziki ez gai honi nola, baita heldu guran, badaukagu bideo bat aiakokatzeko eta helduko diogu. Iparraldea eta hegoaldea lotuko dituen abiadura handiko trena 2030erako espero zen, baina Frantziako otsailean adierazi zuen HTaren Bordeletak arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Emmanuel Macronek esandako arbuiatu eta Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak mezu bana idatzi zien Frantziako eta Espainiako presidentei, Euskal Y-koaren lotura arintzeko eskatuz. Pedro Sánchezek bere konpromisoa agertu zuen, Macronek ordea ez du horren gaineko konpromiso zehatzik hartu nahi izan. Konpromiso zehatzik ez du hartzen, erantzun dio esanaz, mahai gainean dagoen kontu bat dela eta baztertu beharko dela. Gauzak horrela Euroeskualdeko agintariak Donibane Garazin bildu dira HT aritzeko eta ardatz atlantiko lehen estea eskatzeko besteak beste. Eta ezinezkoa dena da tren garraio bide kate honetan
zulo bat izatea, eta zulo hori izatea Frantziako gobernuak ez duelako betetzen bere konpromiso Europar erakundeen aurrean. Maria Txibite Nafarroako gobernuburuak bere aldetik epeak betetzean jarri du azpimarra. Asegurar los plazos. Creo que eso es la clave de la cuestión. Alain Roset Euroeskualdeko eta Akitania Berriko presidentaren esanetan egungo trensareak ez di dauden beharrei erantzuten. Eta Frantziako garraio ministroari argi eta garbi esan omen dio zein den mugaz gendiko trenbide loturaren inguruko bere jarrera. Testu inguru honetan Euroeskualdeko agintarien batzarra baliatuta bizi mugimenduak Donibane Garaziko herriko etxearen atarian egin du elkarretaratzea. Abiadura handiko trenaren lanek ez dutela zentzurik iritzita eta lehengo trenbide sarea berritu dezatela eskatzeko. Badirudi agintariek azken hilabetean jarritako fokuaren arabera Frantziak duela abiadura handiko trena atzeratzearen erru guztia. Gauza ezberdina daudez, nik poztenez ikustea Euskal Administrazio ezberdinetako ordezkari agintariak eta elkartuta interes komun batzuen alde, eta uste hori interesgarria eta nire Europa mailan eta horretaz aritzea, bero zehazta da gaia, ze gairen inguruan. Iruditzen zait, Hego Euskal Herrian ere gaia oso gaizki kudeatu dela, kasu honetan Eusko Jaurlaritzak berak urte askotan oso gaizki kudeatu dela, eta promesa asko egin direla, ez direla aurkeztu bertziran estrategia eta planak, eta gero, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria lotuko dituen abiadura handiko trena, ez dugu behar abiadura handiko tren bat Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria lotzeko. Gauza pila bat egin ditzakegu lotzeko Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria, hemen askotan aipatu den, hezkuntza sistemaren inguruan pausoak eman adibide gutxu bat jartzeatik. Baina gauza asko egin daitezke, ezta? Eta gero beste kontu bat, tramo horretan, Endaiatik Bordelera doan tramo horretan sekulako oposizioa dago proiektu horri. Horrek ikusi ditugu protestak berriro, baina denbora asko daramate horren kontra. Eta ikusi behar da, lurraldeari, euskal lurraldeari ere, ze kalte eragiten dioten obra horiek. Kontu, ari gara lotzen abiadura handiko tren bidez, ezagitzea hiriburu, baina gero agian kalte egiten ari gara ere, euskal barruko lurralde kohesioari ere, beste modu bat ere, edo beste bide batzutatik, eta uste hori ere kontuan hartu behar dela. Baina justo tramo horretan udalak eta alkategaiak ere agertu izan dira kontra. Proposamenak badaude ez bereziki parte horretan agian egingarriak oraindik ere izan daitezkenak, trenbidea bera ez berritzea edo modernizatzea, hala ere? Bai, hori da, nik ez dut ulertzen zagatik badauen trenbide sare bat eta berriztatu egin behar bada, zergatik ari diezen honako superinfrastrukturak sustatzen, ez? Eta egia da, HTren aurkako hainbat mugimendu eta herritarrak daz, hori hemen ikusi dugu moduan, ez? Ni arrasateko ganaz eta bertan HTren aurkako mugimendua oso sekulakoa da, ez? Eta azkenean justo udalaitz mendiaren azpitik pasa behar dalako eta niretako hori da, egia da ez dela beharrezkoa. Eta ez da beharrezkoa, baina ez direla ez dutela atzera pausorik emango. Behar bada atzeratuko dute, baina atzera pausorik ez dute emango, ez? Baina, egia da bai, Frantziaren lehentasuna ez dela orain, eta hori esan dau eta demostratzen ari die. Bai, ez, hori da, Frantziak esan dio Urkulluri edo Urkullu bialitako ez, mezu horren erantzuna, mahai gainean badela gaia, zerbait erantzutearen alegia, baina hori esaten zuen zen, prioridadea ez da frantses gobernuaren zat. Hori da, hemen ere mahai gainean egon da, eta mahai azpian, eta mahaiaren toki guztietan. Hemen arazoa da, hori guztia bukatzen den momenturako, baina arriskoa dagoela, azpiegitura bezala ere zarkituta gelitzekoa, zeren egiten ari garen abiadura hau guztia, eta esan diren gauza guztiekin, eta bar, esan nik uste dut, berriz errepikatzen dut idea hori, uste dut mugaz gaindi eta administrazioz gaindiko elkarla lotura aldarrikapen exigentzia guztiak ongi etorria direla, uste dut bide horretan gauza asko dagoela egiteko eta lortzeko,
baina horrelako proiektu kontrobertitu, polemiko, eta inbesteko ondorio negatibo ere badituen proiektu batekin elkartzeak, ez zite esperantza hondirik ematen, ez da. Bai, ez gainera, agian honen proiektu beraren kontra izan den jendea asalatu egiten da, ere orain ez, azken urtean bereziki, EAJ-ko ordezkariek proiektu honekin hartu duten jarreraz ez, oso kritiko denboren asunto honekin ez, agian ere, alderdiak berak esan genezake ez, beste akordio batzuk ematera aurrera eramandako proiektu bat badela, eta agian jendeari mugidu egiten dio ere, ez ikustea izan Bilboko alkatea edo danalakoa ez, asarre, ez, gai honekin. Bai, erben artean ere azarrea piztu da, ez? Eta ez dakitelako nola helduko dan hirietara trena, eta hori azkenian, igual Madridetik erabakitzen dute, gero amendik, eta harremanak ere euren artean ez dira honenak, eta horregatik alako liskarrak sortzen diez, hemen Aburtorekin ikusi dugu. Nire ustez, proiektu osoa txapuza bat izan da, eta gainera lehenengo harria jarri izan 1984 urtean, ni jaio nintzen urtean. Orduan, ez dakit, hau noiz lortuko dan, 2007an esaten dute, ez dakite eurak zelan kudeatu, eta azkenean hori herritarrak somatzen dute, ez? Gure lurrak suntzitzen ari diez, kristoneko barrabaskeriak egiten ari da naturan, eta gainera ez daukogu hemen fruituak eta ez dugu jasoko, ez? Eta gainera, nork erabili behar dau tren hau? Zenbat kostatuko zaigu, ez? Tren honetan bidaiatzea. Gu erabiliko dugu, gure egunerokoan, nire ustez nik ez. Eta ni moduko pertsona asko da, ez? Eta azkenean, hori ikusi beharko lukete zer egin. Bai, ez egia da, justu azken urtetan erresistentzia asko suertatu direla, ez? Bada merkantziaen garraioko asunto hori, ez? Burgosekin loturan, gero ere, eta zuklen ere esan duzu ez, nola bukatu orduko mantendu ez den egitura guzti horretarako ere, badabil leku hainbatetan, ez? Dirua gastatzen, berritu egin behar delako azpiegitura guztire orduan, agian hor, dudak ere sortu zaizkio gobernuari berari? Bai, noski, eta bene txapuza termina aipatu da. Eta ez dago urrun, eta nola politika publikoak nola ez egin behar diren bezala. Zenbateko gain kostuak kudeak eta txarraren gatik. Zenbateko gain kostuak, baina badira kostu batzuk, aurrekontu ez zuzenean eragiten dietena, baina gero beste kostu batzuk, zenbat balio du udalaitz zulatzeak. Hori nola neurtzen dugu, hori nola baloratzen dugu. Guri eta ondorengo belaunaldiei horrelako inpakto izugarria daukaten obrak egiteak zema kostatzen da, zema balio du, ezta? Eta iruditzen dela azpiegituren eta ekonomiaren eta garraioen ikuspegi oso zaharkitu, desarrollista eta etorkizuna nik uste beste toki batetik joan beharko dela. Gero, azpiegitura egin eta bukatzen baldin bada eta hor baldin badago, nik agian ez maialen bezain zer ezango, agian Bilbora etortzeko, erabiliko dugu. Zeren gaur egun, esan barra, Donostiatik lehen hitz egin du, Donostiatik Bilbora osetik 3 ordu, trenez 3 ordu direla. Autobusa daukogu. Autobusa. Hori da, autobusako, hori da, Macron egiten ari dena Frantzian. Gertuko tren guziak, Baionatik Donibane garatzen zan bilera. Baionatik Donibane garazera joateko tren badaukazu egun osoa. Torran jartzen dituzte autobusak, gehiago kutsatzen dute, garestia eta bar, ezta? Eta orduan da, eredu kontua. Gaur egun ere ez daukagu, eta egin daitezke alternatiba proposatu dira, trenbide horiek beste modu batera ezartzeko, baina nahi dugu abiadura handian joan Bordelera, Parisera eta zakin nora, baina gero ezin gara joan Durangora, Donostitik, trenean, ez? Hartu autobus bat edo auto bat, karretera 70 hamarkadan eraiki zen autopista horrible garesti horretan, ez? Baina egia da, zue gaztea guazareten ni baina azkenean jasotzen ditugu erentzian, ez? Gauza hauek, autopista horiek, hori dena jasotzen dugu erentzian, eta gero etorkizunan kudeatu den berdera. Abiadura handiko trenaren horretan ez dago bizio intergenerazional hori ez dago. Nik uste dela, 84an zegoen ikuspegi bat, baina plani gabe, hasi ziren harria jartzen, jakin gabe oso, nora, venga, aurrera.
Eta orain gaude, horrela, bai. Ez da, injustu orain topo egiten du, gizarteak eta mundu globalak berak dituen klimarekin lotutako erronkekin eta guztiz norabide ezberdinetan doaz, ez? Iritsiko da, gaur egun hartuko balitz erabakia, ez? Halako proiektuat martxan jartzarena ziurrenik ezberdin izango litzateke. Nik espero dut baiet, baina ez dakit, ez, baina nire ustez halako, bai, lehen esan duan moduan, ez? Halako obra erraldoiak eta infrastrukturak orain gaur egun konturatu dira ez dira behar, ez? Eta ni Latinoamerikako aktivista batekin egon nintzen hitz egiten ez, eta Euskal Herrian dago, babestuta moduan, ez? Eta berak esaten zagoen, ez? Europak Latinoamerikan egin dago kriston infrastrukturak eta gure herritatik bota gaituzte, ez? Eta hemen, saiakera era txiki baten, baina saiakera berdina egiten ari dira, ez? Eta egia da, igual Donostitik Bilbora ez da tren honik, eta egia da, oso zaila dela trenan fatia, zedie 2 ordu eta piko edo 3 ordu iaia. Baina, behar bada, beste erabateko, ez, mobilizazioa sortu beharko genuke, ez? Igual kotxe konpartituak edo alakoak lekutara heltzeko, eta ez bakarrik, hirietako ez dakit mugimendua edo mobilizazioa oso asko garatu, eta herri txikitakoa ez aldiz. Badiela moduak, gauzak beste modu batera egitekoak, eta Ipar Euskal Herria zaritu gara horrein batean, frantses gobernuaz ere, eta beraz helduko diegu azterretak euskaraz egitearen afera horri, ez? Astunetan iritsi da brebeta euskaraz egin halko dela, irailean izan zuten iparraldeko ordezkariek frantses gobernuarekin bilkura, orain artean zain egon dira, hala ere bada hor beste azterketa bat, brebeta ez da, basoa dena, ez zaidan burura etortzen, baina hori martxan da dagoeneko, eta hori ezin izango dute egin euskaraz, ez? Zer nolako balorazioa egin daiteke, ez? Asunto honekin, iparraldeko lagunak bizitzen ari diren gatazkaz. Bai, irakurketa da, ezinezkoa dirudiena posible dela, ez? Zera, brebeta euskaraz egin ezin izateko erabiltzen ziren argudio guztiak ezinezkotasuna erortzen dira, ez? Borondate politikoa dagoenean edo behartzen denean, ez? Claro, indarra egiten denean, gauzak lortu egiten dira. Oso tristea da, ez? Euskal Herrian azerretak euskaraz egin ezin izatea. Oso egoera txarretik eta gogorretik datoz, baina ni oso pozik nago, hori bentsat lortu da, eta esan beharra dago nola lortu den, eta zerratik lortu den, eta zeren aurka lortu den, ez? Ez da, nire uste ez bakarrik Ipar Euskal Herriko jendean entzatuna, Euskal Herri osoaren entzat dela ona, eta ari gera konkistatu berri den eskubide bati buruz hitz egiten. Eta uste, garai hauetan ez direla eskubideak asko konkistatzen azken aldian, eta bat lortzea uste pozgarria dela. Bai, ez gero, ala ere gertatzen da, ez zenbateko iraunkortasuna izan dezaketen halako erabakiek, ez? Izan ere 2017an esaterako brebeta euskaraz egin ahal zen. Eta horrek ere beldurra apur bat niri behintzat sortzen dit. Bai, hori da, ez. Azkenean baliteke estrategia politikoak esatea, ez? Gaur esan baietz, eta eta gero 2 urte pasa, edo 3 urte pasa, eta esan esetz, ez? Azkenean, ezin dugu eskubideak borondate politikoetan utzi, edo borondate politikoen esku utzi, ez? Nire ustez, gaur, bebai, hitzein izan dugu, ez? Ikerketa soziolinguistikoa, Euskal Herrian, EAen eginda, eta bertan, euskararen erabilera, eta zenbat pertsonak ja dakite euskaraz buruz hitz egin dute, ez? Eta niretako oso garrantzitsua da, balako aukerak izatea, ez? Azterketak euskaraz, ikasteko bai euskaraz aukera izatea, ez? Beste unian egon zan hemen hizketan, zenolako oso zaila dela, azterketak euskaraz ikastea iparraldean, oso garestia da, eta ez daukiela inongo diru laguntzeik, ez? Eta hori azkenean ikusiko da, ez? Euskara sustatu nahi bada, halako praktikak eta politikak, nire ustez gobernotatik etorriko beharko litzateke eta ez di etortzen.
Bai, ez, baina esatu izan dute ibilbide honetan, bereziki iraieko bilera horren geroztik, zen eta Ipar Euskal Herriko eragiak posik irten ziren bilkura hartatik etxe esperantzaz nolabait esate arren eta sasatu izana edo salatu izan dute gerora, ez? Eta badirudi, kasu honetan ere, sare sozialen bitartez enteratu izan direla brebeta euskaraz egin ahalko dutela, ez da? Frantses gobernuaren alako jarrerak, ez, zer lekutan usten du Euskal Gizartea bera? Bai, hor askotan hitz egin dugu, dagoen mentalitate hori, ez, Frantzian, Hego Euskal Herrian uzten badia zuen esaten batzuetan ezkerreko sektore batzuk edo Espainian ere batzuetan kopiatu edo bere egite dutena, ez, eta da, nolabait berdintasunaren izenean desberdintasunak sortu, ez? Eta lehen Mélenchon aipatu, Mélenchon oso garbia da, oso gogorra da gai horretan, eta orduan bere ulertzen dute berdintasuna dela guzti frantsesa ez egitea. Eta punto. Hori da frantsesa guztion hizkuntza eta hori da berdintasuna, ez? Eta hortik aurrera Maierenek esan duen bezala, borondate politikoaren baitan eskuzabalak izan daitezke momentu konkretu batean. Baina da eskuzabaltasuna da anomalia bat, ez? Gogoratu Korsikako presidenteari etziotela utzi Korsikeraz hitz egiten Parisien, ez da? Frantziako parlamentuan. Etzioten utzi. Berdintasunaren izenean, ez da? Beraz, ideologia horretatik ez dago konstituzionalizatu, ez dago lege batera ekarria, ez dago helduleku juridiko garbi bat, hori horrela ezateko, etengabe borrokan ibili behar dezu utz diezazuten hori egiten, ez? Horrela da. Bai, ez behintzat horri gogor helduta badira Seaska eta inguruko pertsona guztiak. Izan ere, goaldean ere, ez, gero bada hor Nafarroako kasua, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa bestetik, hala ere, esan genezake, euskararen kontrako erasoak, ez, puntu guztietatik batzen dira, eta agian lehen zerbait esan duzu zentzu horretan, ez, apurat nazio ikuspuntutik eta euskarari heltzeko eta inoiz hitzein dugu hemen ere, ez, badela agian faltan, borondate oso hau bat, eta tira, ez, aipatu zu azterketa soziolinguistikoa bera, argiak eta ilunak marraztu dituenak, ikusiko zen dituzten ziur datuak eurak, zer balorazio egiten duzu hortaz? Posten naiz, ez, ni azkenean, nire gurasoak eldartunak die, nire kuadriakoak bai, tamalez, eta azkenean, ni Madrilen izan naz, azkenengo 10 urteetan, hortaz, esan daiteke ez, euskara birrikasten ari nazela, ez, eta niretako, ni moduko hainbat eta hainbat pertsona egotia, ez, azkenengo 10 hamarkadetan geroz eta gehiago garelako, asko posten naiz, ez, eta azkenean gazteok, geroz eta gehiago hitz egiten ari gara, edo behintzat ikasten euskaraz, ez, eta hori oso garrantzitsua da. Baina ezin da euskara ikasi, ez badago borondate politikorik, ez, eta hori Nafarroan adibidez ikusten da, ez, ezin da, txibitek ezin dau jarri euskal duntasunaren medailita nahi dauenian, eta ez nahi dauenian, ez, azkenean guretako gure hizkuntza da, eta gure eskubidea da ikastea eta erabiltzea, eta hori gobernuek babestu beharko lukete. Bai, ez, gero Jaurlaritzak azpimarratzen zuen bereziki erabileraren eta ezagutzaren handitzea bera, ez? Nola baloratzen duzu hori? Ongi, argi ilunak gaude, ilunak iaia ezagutzen ditugunak dira, ez, intuitiboki, baina argiak ere badaude, ez, eta Maialen bera dela horren froga, ez, azkenean, hor badago transmisio bat, ez, guraso eraldatik alaba euskalduna izatea, ez, eta hor badago joera bat, ez, badago joera zera bat, nik nire gurasoak kasonten euskalduna dira, aitonamonak ere, baina gune erdaldunean hazi eta bizi izan ez beti, nire kuadrilean badine dituzte guraso erdaldunak, eta hon azkenean, eta hor ikusten duzu nola, zera historikoengatik, arrazoi politiko eta historikoengatik euskara gutxietxia izan den, ez? Zemen batzu jartzen dizute, ematen du, euskara gutxitze egiten dela Euskal Herrian, euskaldunek ez dutelako nahi, eta punto, ez? Hemen ez da zer gertatu inoiz, hau izan da prozesu natural bat, ez? Nik borrometan eta pixkat esageratu esaten dudan bezala, Mexikon gaztelera hitz egiten da, maiek erabakizutelako egun batean gaztelera asko maite zutela, ez da? Esan prozesu hauek politikoak dira, eta botere harremanekin dute zer ikusia. Euskal Herriaren kasuan historia bat dago, eta nire 20. mendea oso gogorra izan da
euskararentzat, eta minorizatu izan den hizkuntza bat izan da, eta momentu honetan euskal gizarteak nahi duena da euskara normalizatu bat. Nahi du gizarte euskaldundu bat. Hori ez dihoa gazteleraren kontra. Ez dago, ez dakit ez, Maialenek euskaraz egiten duena ez dihoa bere gurasoen kontra, ez daukatzer ikusirik bata bestearen kontra. Eta horrendik entzute ditugu diskurtso batzun ez da minoritarioak izan, ere ustez, gero eta minoritariagoak, nolat biak jarrenea dituztenak batzu besteen kontra. Euskaraz, adibidez, administrazioan euskaraz egiteko eskubidea jartzen dute beste eskubide batzuen kontra bezala. Orduan, aukeratu behar izango baliz bezala, eta horrek zatiketa bat sortu behar izango balu bezala. Niretzat, datu hori, 4 euskal herritarretik 3 edo Euskal Autonomia Erkidegoan pentsatzen du elebiduna izan behar du administrazioan, datu hori definitiboa dela. Eta datu horrek oso garbi adierazten duela zelan gure gizartearen borondate demokratikoa, ezta? Bai, ez da interesgarria badela, batez ere, azken aldian EAE mailan behintzat ez, eman diren autu gehienak ildo horretatik iritsi direlako. Bai, hori da, baina asko entzuten da justo kontrakoa, ez? Jendia aurka dauela eta administrazio baten lan egiteko ez dala beharrezkoa euskaraz hitz egitea, behar bada, igual Gasteiz baten edo Alabako hainbat okitan, non euskaldunak gutxi diez ez, eta zergatik galdetzen dute, eta azkenean politikari batzuk, agintari batzuk erabiltzen dute justo diskurtso hori, euren diskurtsoa botatzeko, ez? Euskara ez dela beharrezkoa. Eta niretako hori arazoa da, ez? 70% batek uste dau, administrazioan euskara beharrezkoa dela, eskubide badelako, ez? Eta hori oso garrantzitsua da, azkenean. Gure eskubidea delako eta edonor daukolako euskaraz hitz egiteko eta tratatua izateko justo administrazio guztitan. Baina hor kuriosoa da euskaren erabilera txikitzera edo horretaz hitz egin izan denean beti euskaldunengan jartzen izan dela fokua, ez? Euskara galtzen da, zuk badakizuela ez duzulako erabiltzen. Ba, hori da, ez hor dago, bere garaian Josean Hartzek idatzitako poema famoso hori, ez? Hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek erabiltzen ez dutelako, baizik. Eta iritsi zait oso polita dela eta asko erabili dugula, baina ñabardura matiz asko behar dituen afirmazioa dela, ez? Euskaldunak euskeraz hitz egin nahi du. Eta igual ez beti, igual ez egoera guztietan, nahi gazteleraz hitz egitea gustatzen zain, nahi ezakat problemarik. Baina arazoa da nahi duzunean eta ezin duzunean. Eta hori, euskaldun guztioi gertatzen zaigu. Guztioi gertatzen zaigu. Eta ez, eremu pribatuan, edo ez enpresa pribatura goazenean denda batera, edo lan egitera nonbait, edo ez gertatzen zaigu epaiketa batean, ojala zuek epaiketarik ez izatea, ez ni insumisoa egin nintzenean, epaiketara joan nintzen, eta jarri zidaten abokatu bat, ez zekien euskeraz. Nik euskeraz deklaratu nuen, ez da? De hor dago, sekulako, agarrabio, pentsatzazu, demokraziaren oinarria da, justiziaren aurrean berdinak izatea. Euskaldunak ez gara berdinak. Justiziaren aurrean, medikuaren aurrean, tramite burokratikoak, poliziaren aurrean, itzegi oso ertza emate euskeraz. Nik egin dut. Eta badakigu zein diren ondorioak askotan. Ez beti, baude oso majoak, eta batzuetan euskeraz, hor dago sekulako zera bat, desberdintasun bat, euskaldunokiko eta euskaldunok. Horran, arazoa ez da inbeste euskaldunok ez dugula gure hizkuntza maite, ez dugula hitz egin nahi gure hizkuntzan da, erru guztiazuk esan duzun bezala euskaldunok gain ez, hor egiturazko arazo batzuk daude. Eta frogatuta dago, baldintzak sortzen direnean euskeraz egiteko jendeak gehiago hitz egiten duela. Bai, ez da diazunen aritik ez, zuzara poliziari zuzendu barzarena ez euskaraz, eta horrek jakinda nolako eraginak izan ditzakeen, bendurtu egiten duena baita. Baina, polizia beti beldurra ematen du, niri behintzat ez. Nire ustez, eta ni familian beti hitz egin izan dut, ez? Euskararekin eta beste hizkuntza askorekin gertatzen da eskakintasunak beldurtu egiten dauela, ez? Eta azkenean, Euskal Herrian bizi diezen hainbat erdaldunok beldur hori sentitzen dute eta beldur hori kritika bihurtzen dute, ez? Eta hori arazo bat da. Ni esplikatzen saiatzen naiz, ulertzen dut oso zaila dela hizkuntza bat ikastea, ez? Bebai, uste dut, euskara zaila dela hori mito bat dela, ez? Eta jende asko esaten dau, ez da super zaila, ez da ingelesa ikastea errezagoa da. Nietako ez.
eta bertsona askotanatako ere ez, eta azkenean hori gertzen da. Borondate baldin badau, hizkuntz bat ikasteko behar bada kostatzen da, ez? Eta nire askotan lotzen bat da jendean artien, edo oso euskaldunak diesen jendean artien hitz egitea, eta askotan eurak sentitzen dute, nirekin igual ez da zela eroso, batzutan bai hanka sartzen dut, ez? Baina, bueno, ni beti esaten dut, niri euskaraz hitz egin, ez? Azkenean holan ikasten dut, eta bueno, jende guztia holan ikasiko dau, ez? Eta niretako hori oso garrantzitsua da, ze hori egiten sortzen dago aldaketa bat, ez? Azkenean, bueno, ni herrian baldin badau, eta lehen gazteleraz eskatzen banuen, kaina bat, da ontxe, euskarara pasatzen badaz, eta bertan, izketan hasten banaz, eta horretan, euskaldunen arteko, ezakit burbuiak sortzen baditugu, azkenean dana euskaldunko da, edo behintzat normalizatuko da. Eta datuetan ere eragina izango du horrek esaten diate hemen utzi behar dugula solasaldia, Jon eta Maialen eskerrik asko bioi gaur gurean izatearren, eta jarraian eguneko albistekin utziko zaituztegu.